Horrekin batera, pentsatuko nuen, oraindik badala gure artean hainbat eztabaida izaten da lantzien behin nolako eztabaidak edo zirikadak edo eleizgizonak ezer ez dute egin, badute egin, euren probetxurako egin dute, jerarkiak ezer ez du egin, eleizgizona bai. Bueno, gai hori pixkat aztertzeko mahai inguru hau osotu dugu eta Abel Muniategi bera moderatzaile dela, pentsatuko nuen lehen esan dudan bezala, Aita Santi honendia, representatiboa dela uste dugu. Beste alde batetik, behar bada gazteagoak, Jose Azurmendi eta Aranalde, Jose Maria Aranalde, eta hemen apaiz ez direnak, edo ez da seminariotik pasatu gabeak ere, Federico Krubik eta ez dakit Itxaro Borda zerora den, edo berak zango digu zerbait. Ez dut uste apaiz denik, edo apaiz gaitegian egon denik ere. Eta horrela osotu dugu mahai inguru hau, uste dut interesgarria edo, bertan ikusten da jendetzaren aldetik eta eurei utziko diete hitza. Arratsalde on guzti hori. Gaur ere hemen gera Euskal Liburu eta Diskoen 20. feria honetan, hain zuzen lehen bizikoan lehenengoan ere hemen ginen, bigarrenean ere bai, 76 zen, urriaren azken aldea, orduan jakatu zen Bizkaiko azken txapelketa bertsolaritzan, gaurkoagandik aparte. Hemen ginen geroztik ere bai, eta gaur 20. honetan ere bai. Hitz egiteko eman diguten gai hau benetan zabala da, eta hor itxoiten geundela Aita Santiri hain zuzen, oraindik iritsi etzaiguna. Hor geundela diot, honetaz ari ginen, batez ere, eman diguten gaia zabala dela. Konzeptuak berak ere, oso esparru defini gaitzekoak dira dela behar bada, eleizgizonak eta abar. Hala ere, alegindu edo saiatuko gera, horretarako etorriak bai gara mai honetara, eta zer esanik ez, Anton Mari aldekoak epatu dizkigu, baina hemen gaur islari ditugunak horretarako gizon egokiak direla, ezagutzen dutela gai hau inork ezagutzekotan. Zatarako ezkerretik aztekotan, Jose Maria Aranalde bat ezaguna da, bertsolaritzan batez ere, badakizute bertsolaritzak euskararekin ez bakarrik, euskal literaturarekin ere baduela zerrikusirik, ahozko literaturarekin. Azurmendi, Jose Azurmendi urte askotatik da gure artean sonatua, bere saioekatik, ensaioekatik batez ere, baita poesiak idatzi zizkigun hitz berdeak eta abar, esan bezala ensaioetan asko, hasi horixeren gandik eta hizkuntzara aztertu digu, nazioa eta marxismoa ere bai, beraz, Azurmendik badu lanik eginda euskeran eta gure literaturan. Nire eskubian, eta ez ditut zehazki bakoitzaren merituak esango ezpaginduke sekula bukatuko, nire eskubian Federico Krubik, hau ere lehendik etxeko zaiguna askori behintzat, nik esango nuke gaur 40 urte inguru dituen belanalditik ote dagoen inor kontzientzidunik Federico Krubinen Baskonia irakurri gabekorik, eta ondoren egin zuen kuestion baska esate baterako. Ez dira ari euskeraz, bai Euskal Herriaz. Eta geroztik Federico Krubik zenbait atal zabaletan saiatu zaigu euskal mundua lantzen, eta euskeran hain zuzen belatzen baratza eta abar, bere erroman handi horretan, ateria ditu zenbait ale. Ezaguna beraz, eta berdin, Itxaro Borda hemen duguna, mai honetako idazlerik gaztena, badira urte batzuek Itxaro ere ezagutu genuela, argiaren bidez, bertso politak, mardula gondo landuak idazte zituen argiaren azken orrialdean Itxarok, gero atera digu bizitza nola badoan liburu polita, baita emakumeak idazle, eta beraz, badute motiborik eta gai dira euskal mundu eremu hau ezagutzeko eta mai honetan hitz egiteko beste gabe. Nik sarrera zau ere bakarrik aipatuko dut, behar bada, ukatu ezina hau dela. Izango dira, alderako eta kontrako aurkako iritzia, baina eleizgizonak euskaragan eta euskal literaturan izan dutela eraginik eta badutela gaur ere. Hori uka ezina da.
hizkuntzan argi dago, eta esango duke soziologialetik gaurko euskal mundu honetan baita beste zenbait ataletan, politikan eta baina hori ez da gure gaia, euskeran, izan dute eraginik eta badute gaur ere, hori dato objektibo bat da, ukaezina da. Hemen naiz eta saiatu aztertzen. Baina, behar bada, garrantzi soziologiko honek badu konzeptu aldetik mugatu beharrik. Elizgizunan nor diren eta ez bakarrik gaur, nik izango nuke historiari begira. 16. mendean elizgizunak gure euskara lantzen hasi zirenetik, 16. mendean bertan besteak beste, Etxepare, lingua baskunun primiziarekin, eta Leizarraga bere testamentu berriarekin. 17. mendean ordugu axular bat, 18. hiru idazle handi azaltzen zaizkigu, Larramendi, beristegia bintzat egin zigun, euskara erderaz egitetzi zuen, baina beti euskaraz, euskal munduaz, mendiburu eta kardaberatz, euskararen berri honak, kardaberatzenak, mendiburuk bere Jesusen bihotzaren debozioa, eta abar, 19. mendea dugu, behar bada menderik aberatzena, euskararekiko eleiz gizonen aldetik, nola iparraldean, baita hegoaldean ere, iparraldean horitugu, ademaz Aldubi, Iriarte Urruti, eta badaude beste zenbait, behar bada eleiz gizon ez dakipanik, apaiz gore iritsi ez zirenak, baina eleiz ikastaroetan ibili zirenak, diguazin bat tratatreko, hori gero ikusiko dugu. Larrezorako zebinan eta bar. Eta gero, enmugaz hemendik nork ez ditu entzun, mogeltarrak, Ainibarro bat, Durangon ezin aipatu gabe utzi, Astarloa, Pablo Pedro de Astarloa, Bartolome de Santa Teresa, Lardizabal, Izarga eta bardanak ez ditu zengo. Eta, 20. mende honetan ere bai, iparraldetik badaude hor, Lande bat, Osobi, Lafit, Barbier ere bai, bere leyende eta barrekin, eta egualdean, Txobin Agirre, Antonio Arruti, Miguel Urruzno, eta beste batzuek, Lauaxeta bat, Horixe bat, ere gizon ziren danak ez ditu aipatu, gordez, Aitegi eta bar, eta gure egunetara iritsi arte. Gure egunetan Euskaltzaindi hor dugu, eta Euskaltzaindiko lehendakaria Aita Bila Sante da, eta idazkaria Saturstregi Apaiza, beraz, hemen daude eleiz gizon. Nik esango nuke orduan, gehiegi ez luzatzeko eta konzeptua mugatzekotan, eleiz gizona euskararekiko nun finkatzen da, nun ditu bere buak eleiz gizon konzeptu honek, zertan datza eleiz gizon tasuna. Nor da euskararekiko eleiz gizon. Eta nik galdera gaur maiari botako dizkio, baina behar bada azteko nolabait hau hausi hau martxan jartzeko, hain zuzenik ezkerrean aurrena dagoen eskero, Jose Azurmendi ezago nioke. Ba alditu eleiz gizon konzeptu honek euskararekiko, ba aldu mugari. Bueno, Batzaldeon, han zutik daudenei nahi badute hemen oraindik 5 eserleku gelditzen dira. Bestela zutik egon nahiago badute daudela. Bueno, eta galderari erantzunez, ez dakit ze muga izan lezaken. Segurazko ez du. Baina nola behar dugun bat ipini egingo diogu. Eta da, meza eman duen eta Elizaren aparatuaren, edo esaten den bezala, zerbitzuan dagoena. Bestela ezin zuzenduzko kontzeptu bat gertatuko litzaiguke hau. Ze, hartzen baditugu seminarioetan eta ikasi duten denak eliz gizon posibletzat, hezkuntza elizakoa izan dutelako eta abar, aurrela hartuta ernazimentu guztia oso kuriosoki eliztarra gertatzen zaigu. Lutero ere bai, Diderot bat ere bai, eta 19. mendera arteko guztiak. Ze irakaskuntza elizaren eskuetan egon da. Eta estatuek ez dute izan irakaskuntza propiorik. Ordan beharko da nunbait mugatu eta hori izan liteke mugapen bat. Bueno, hau provisionalki bintzat konzeptuaren zehaztapen bezala edo. Bueno, baina kontzeptuak aparte, nik uste dut problema hau planteatuta datorkigula lehendik, eta hasieran hitz egin duenak esaten zuen, badaude problema batzuk, eta badaude, problemak ez baldin badaude, esamezak gutxienez, Elizak ez du ezer egin, Elizak asko egin du, edo Elizak bere probetxurako bakarrik egin du, eta abar. Elizaren alde eta kontra, euskararen arazoan beti, beste arazoak orain alde batera uzten dira. Ia edo zer gauza esan liteke eta uste dut gehiena esan da ere badagoela, hortan ez dago originala izaterik. Eta beraz ez dugu esango. Deseuskalduntzaren faktorerik importanteena, segurazko gure historian Eliza, katolikoa izan da.
Hori aspaldian dokumentatuta dago, Larramendi ikustea aski da, Landazuri, Arabako historiarako, eta Nafarroako historigile zaharretatik hasi eta Gaurkoetaraino, Txepetx edo Satrustegi bera, hori aski dokumentatua dago, da eta onartua dago. Eta bigarren, euskaraz zer egin duen begiratzen baldin bada, ez bakarrik euskaraz, Euskal Herriko kulturaz inork zer egin duen begiratzen denean, 180 elizak egin du, hori ere bai. Orduan hemen dagoen problema ez da elizak asko ala gutxi egin duen, baizik eremu privilegiatu bat dela eliza, non azterka litezkeen bakarrik kasi euskararen goraberak, edo baita kulturaren goraberak ere. Ze beste guztiak, elizaren egoera beraz ambiguo da, ezta? Deseuskaldundu egin du, eta hala ere idazleak produzitu ditu, badu ambiguitatea handi hau, elizak. Baina ezke beste inork ez du beste hainbeste. Beste denak oso preziso dira, ez dira ambiguitatera ere iristen. Eta beraz, orain aztertu nahi dugunean zer gertatzen den euskararekin, gure historian, eremu edo barruti privilegiatu bat dugu. Elizaren historia hain zuzen, hor bakarrik azter ditzakegulako, euskal zale batek, edo elizkizuna izan edo ez, dituen goraberak eta problemak gure herriko kulturatxo honetan. Eta nik uste du lehenengo eginkizuna batez ere ikerketa dela, eta ez epaiketa, elizarekin zer gertatu den. Elizkizonak da tema, baina zein da Euskal Herrian elizkizona eta elizkizona ez den bitartean non dago muga. Zeribidez, nik askotan elizkizonak patze dut, zuk badakit orain euneko elizkizona da, baina badago zile batzuk, soizuk erdi elizkizonak edo hiru laurden elizkizonak dira. Adibidez, Euskal Herrian orzaguna da horixe. Horixe, nolabait izan da, elizan izan da, momentu batetan izan da apezgeia. Geroz, utzi du. Beraz, sartu zen Elizaren munduan. Badago Euskal Herrian beti nolako mairakatze bat, eta azken ez dakigu non, kasu batzuetan non hasten den elizkizontasuna eta elizkizontasunaren eza. Zer batzuetan horixe, kasu askotan elizgizonagoa zen bertzak. Baina, eta errainen duke zentzuntan, behar bada hitzunen zentzutzarren. Eta neuk askotan gaiago maitatzen dut, mementu batan Euskal Herrian egon diran egiazko elizgizonak, orain dagozen erdi elizgizonak edo elizgizon frakasatuak baino. Eta hau askotan zarrauak dira. Elizgizonak badu bere ekintza, eta Euskararen ikuspuntutik nitzat mila bide hobeak dira, eta bazuten egiazko kultur bat, baina orain erdi edo laurden elizgizonak baizik ez direnak, ez dute hartu elizgizonentzat zen kultur osoa, eta geroz bere frakasuaren bidez batzuetan elizgizonak baina elizgizonagoa dira, edo nik ere onartzen ez duena anti-osoa. Elizkizonan etxaiakete batzuetan elizkizon ohiak izan dira. Ni ez naiz antiklerikala, beraz? Ni zentzuntan beti gontzantze beste ikuspuntutik. Kasualitatez, ni pagano naiz, beraz? Eta ez naiz pagano zaharra, beraz nola bait ikusten dut gauzak goian dagozen ikusten dut Euskal Herrian nola dago elizkizon egizko ez direnak, eta dudarik gabe elizkizonak Euskal Herrian influentzia handia ukan dute, eta Euskararen bidez dakin guztia elizkizon eskutik etorri da bentsat kultura influentzia. Ez literatura influentzia, betzeko bat da. Euskarazko egiazko literatura hasi da protestantek Biblia itzuli dutenean. Ez dakit ia Berazkoizko Idrizarraga elizgizona izan zen, ez dakit baina dudarik gabe protestanta zen. Eta honek Bibliaren itzuli zuen, eta orduan beraz kontrakarra bezala elizgizonak zerbait hasi egiten dira. Ez inukatzekoa da, Euskal Herria ontzat, pour le bien ou pour le mal, elizgizonek beti influenzia handia egon dutela. Eta elizgizonek ere egin dute Euskaran dagoen hizkuntza nivel gorena. Dagoen elizgizon apesen hizkuntza, eta hau da egibi, elizgizonen bidez egina da. Eta oso importante izan da Euskaren zatz, eta hizkuntza bat mailakatu behar da, gora dagozen maila. Nitzat ez dago jadanik egon diren elizgizonen kulpa, bezik eta orain dagozen erdi elizgizonen kulpa da batez Euskararen ondikozko da Euskararen zat. Elizgizonak momentu bat hauzi, giraz, zoritzarrez protestantismo herri guztietan ekarri zuen progresoa, eta Lezarrak bertzerritan bezala hasi zen jainkoaren hitza ongi itzultzen, erduko personentzat jainkoaren hitza emaitea oso ona eta beharrezkoa zen, eta itzulpen ona emaitea. Eta protestantak hau aleman eta bertzerritan saiatu dira.
Geroz katolikoak, edabaima katolikoak beti Bibliaren aurrean bildur ziren, ez dakitzegatik, eta horrexegatik ez den, baina orain dagoen elizgizon eta elizgizonen egokera askotan, eta batez erdi elizgizon eta elizgizonen frakasatuen peste bat dauztut eskarentzate. Ez orduan lehanako zegoena, horrexegatik nik maitatzen dut egiazko elizgizon batekin mintzatzea, hemen adi zegoen orain aita aldinak ezolo, aspaldean ere zugutzut, nire eta aita aldinak bidartean ez da bai sortza ezin alizkideak gara eta estimatzen dut aspaldeanik. Baina, arraio, elizgizon berdina, elizgizon frakasatua, eta batez ere seminarista horiak. Ikusten duzute, libertade eta espontaneide utzez hitz egiten dela mai hontan, Krupi jaunari esan nahi nioke, ederki jardun zerala, baina hori Boitilaren itzaldi bat gehiago zirudin, orain euskerakin bakarrik aigirala. Baina ondo. Salvador Zanak esate zuen gauza bat esango dut, zein da elizgizona euskera idatzian hori argitzeko. Salvador Zanak esan noiz zuen, Fernando Artola bordari izanaren gatik, apesetan apesena. Nik esango nuke, Euskal Herrian, euskeraz, idatzidan guzia, ia guzia, ortodoxian idatzidan guzia, eta ia dena ortodoxian idatzida, protestante edo katoliko izan, hori guzia da eleizaren eraginaren eta doktrinaren espresio. Beraz, guziek dira nolabait, idazterakoan, euskaraz idazterakoan, elizgizon. Kontzeptuaren definizio dalako batetan sartu, eta hain zuzen problemari, definizio bila problemari igez egingo diogula martxa honetan. Biztan dago, norberak eskubide guztia daukala kontzeptu bat bere esperientziaren gogoaren arabera mugatzeko. Eta beraz, elizgizonen artean lehenengo, bigarren eta hirugarren dibizioko elizgizonak aurkitzeko eta rebotatuak eta... Bueno, baina orduan munduak ez du bukaerarik, mundua katolikoa da, kito. Lutero elizgizona da, lehen esaten nuena, eta berazkoitzeko gizon hori, Biblia itzuli duena ere, katolikoa da, elizgizona da, eta zein ez da, mesedez? Ze pagano ere ez da, pagano izan nahi duen edozein, eta ez da, esaten duen edozein ere. Gaurko Europan, pagano izatea, kasi, barkatu, kristaua izatea bezin zaila da gutxienez. Ze pagano baten barne mundura, grekora eman dezagun, zegarren mundukora itzultzea, ikaragarrizko astezia handi bat da, barnetasunik ez ezagutzea da, eta abar, ja imposible egiten dutena. Esan dezagun orduan, konzeptuak horrela mugatzekotan, kasi alperrik sartu gera hortik. Baina, izango du hemen aukera gure iritziak lasai emateko eta bar. Beraz, nik uste orduan, konzeptua mugagaitza baldin bada edo behar bada denpora gehiegi eramango bagenduk konzeptu gintza honetan, konzeptua ematen, uka ezinezkoa dela bai, elizgizona, nor nahi dela, elizgizonak eta elizgizonek izan dutela euskeragan alako eragin bat. Beraz, beste pauso bat gehiago. Euskeragan eraginik izan badute elizgizonak, nun izan dute eragin hori. Euskera mintzatuan, euskera idatzian izan badute, egin dute literaturarik nahiko da, literatur mailarako euskeraz idaztea, beste zerbait gehiago behar da, hontan sartuko gara gehiago gure bidean, bideratzen geran orduan. Beraz, euskeragan izan badut alako eraginik, inzidentzirik, euskera mintzatuan dudarik ez, euskera idatzian ere bai, lehen eman du hemen zerrenda bat. Euskera idatzi horretan zer egin dute, euskera gintza, euskera idaz gintza horretan. Egin dute literaturarik, ala ez, hor aldago literatura gintzareko beste maila bat, behar bada Federico hitz egin nahian dago eta zer esaten diguzu. Elizak eta latin eta greko bat du euskararengan influentza handia edukukan. Ezin ukatuzkoa da. Eta batez ere, ukandu alde guztietatik, euskaran oraingo, euskaran euneko ia larrogei latinekoa da. Baina hau sartu dira gregoren kulturaren bidez. Baina sartu askoz gehiago da behar bada gramatikan ere bai. Eta oso importanta zen ikustea zein zen erdiaroko gizon espiritua. Orduan Biblia itzulpena, Biblia izan da Jainkoaren hitza. Eta Jainkoaren hitza ongi
ikastea, ongi joatzea, Europako gizonentzat importantoagoa zen bizi den hizkuntzaz jakitea. Eta untaz baitzegoen harimaren salbatzea. Beraz, gizon horietan eta herri guztietan araboetan bezala eragina edukian handiak handu. Dudarik gabe, azten baldin badugu, geroagoz ikusten baldin badugu, Latin biblikoaren, gregoan biblikoaren influentziak handu. Eta ondan bidez, orduan bateze Palestinan mintzatzen, gizon kultuek mintzatzen zuten greiko hizkuntza. Eta handik behar bada euskaren formarik asko aldatu dira, bai eta sintaxis eta guztia eta berboa, eta ikusten baldin badu dibidez, etxemplu bat, Lezarragak itzuli zuen Biblia. Lezarragak itzuli zuen Biblia, hartzen baldin baduzu, alde batetik Vulgataren tekstua eta bertzearen gregoren originala, batzuetan ikusi behar duzu nola Lezarragak gregoren originala hartu zuen. Eta gregoren hizkuntzaren formak ere batzuk jarraiki ziren eta gorde ziren bateze gregoren influentzia handiagoa zena. Eta influentzia hori ez da handia izan solik Euskal Herrian, Europa osoan. Gregoren influentzia Europa osoan, oin handia izan da, non ia Europako hizkuntza guztiek grego biblikoaren, klasikoen bidez moldatu izan dira. Alemana, inglesa, denporan konstruzinumak, asa guztietan. Eta Elizaren bidez sartu dira, gregoek ere asmatu zuten kultur konzeptu guztian. Beraz, zaintzu batetan, Eliza izan da, gregoen kultura, zerbait kaldatuta, baina guganat ekarri duena. Beraz, munduan birur mirakul izan dira, eta bat Atenetan geratu zen, eta Atenetan geratu zen kultur mirakula, guganat, etorri da, Elizaren edo latinaren bidez. Nik uste dut, eta batez en momentu batetan, kultur influenzia, idatzi influenzia, beti etorri da Elizaren bidez. Zentzuntan ezin ukatuzkoa da hori. Baina, hemendu batetan euskaldunek, bertze herrietan, laikoek ere zerbait ekin behar zuten, eta Euskal Herrian ez dugu kan. Dudarik gabe, epoka batetan gizon guztiek eran bezala, Eliz gizonak ziren. Eta jainkoaren hitzaz ongi ezagutzea, askoz importantagoa zen, gure lagun urkoaren hitza ezagutzea baino. Eta untaz, Bibliaren influentzia Euskal Herrian eta Euskaran eta Bibliaren gabe ezin uler ditezke, orain Euskara dagoen egokera, nolakoa den Euskara, eta Euskara zentzuntan ia Bibliaren eta Eliz gizonaen produktu bat da. Mintzatu hizkuntza da bai, Bueno, nik jarraitu behar baldin badut, jake isiltasuna sortu den, nik uste dut Eliz gizonak eta Euskara planteatzen denean, eta historikoki jokatu nahi denean, aroak berezi behar ditugula lehenengo. Zane dut, orain norbaitek azaldu nahi badigu, edo liburu bat idatzi nahi badu, Bilbo 16. mendean eta Bilbo gaur. Eman dezagun liburu bat idatzi nahi duela, 100 horritakoa, seguru 80 idatziko duela esateko zein diferente den. Eta berdin galdetzen badugu, ez dakit, abalzizketa 16. mendean eta gaur. Nekazaritza gizartea bera ere, erabat aldatu da, eta gehiena esango duguna izango da, zenbat aldatu den, esateko. Eta hau, edozer gauzari mundu kulturalean aplikatzen zaiona, Elizari ere aplikatu beharko zaio. Eta orduan, Eliz gizonak eta Euskara esaten denean, pixka bat mugatu beharko da, Eliz gizonak noiz, eta ze Eliz gizon modu, eta abar. Eta orduan, nik batez ere hori esango nuke, geure zoritxarrerako herri honetan oraindik ikertu ez diren 1000 gauzen artean bat, geure Elizaren historia egoki bat da. Eskolaren historia egin gabe dago, esate baterako. Baina gure Eliz instituzioen historia egokirik ere egin gabe dago. Metodo modernoekin, alderdi sozialak eta kulturalak eta ekonomikoak Elizarenak eta aztertuz. Ze gure Eliza guztiak bezala munduan, gizarte batetan, konkretu batetan, egon da, desarrollatu da, eta historia horren izpilu bat da. Eta beraz, egin dituen gauza onak eta txarrak, eta baita Eliz gizonek euskararekiko eduki duten jokamoldea, ona edo txarra, edo eduki duten gutxia eta askoa, gizarte horren barruan ikertu beharko da. Hau esaten dut, esate baterako arrazoi bategatik. Objezio batzuen artean dago, Elizak euskararen alde egin du bere probetxurako, eta interesatzen zitzaiolako. Eta proba alkanto, beti ematen den bezala, ez dagoen probak ematen dira. Trentok eragin zuen euskal literaturaren, nik ikusi nahi du Trentok zer arraio eragin zuen zeinengan.
Ze hori beti horrela esaten da, baina nik ez dut aurkitzen. Nik aurkitzen dudana da, euskal idazleak agertzen dira, bueno, lehenengo, aurkitzen dudana da, dekretoak Trento dela eta ez dela, ematen direnean, ongi etorren nahi. Bai. Bueno, bai, Aita Santi bere zain egon gara, etorri zaigu, eta benetan pozgarri da. Gure literatura inok ezagutzekotan, Aita Santik ezagutzen duelako, hainbat lan ikaragarri egina delako, eta eleiz gizona Federico esan duen horietariko badelako, Aita Santi. Bere Karmelen bidez, Olertin bidez, bere itzulpenen bidez, mundu grekoa eta klasikoa, Odisia oraintzu itzuli du, berdinenea zena, oratiren odak edo bailenago, eta bar. Beraz, egin du lanik mundu klasikorik gure garatzeko Aita Santik. Gero, gure arteko lanak eda argitaratu ditu, Arrasebitianak beste. Eta gaur ere, hainbat lan eder egiten ari da, ez dago besterik Eusko ikaskuntzako separatak ikustea baino, Euskal ikaskuntzaren aleak ikustea baino Aita Santi lan egiten duen. Beraz, hemen du Aita Santi eta berari ere hitza emango diogu, baina barka dezala momentu honetan, eta lehengoaritik jarraituko dugu behar bada edo bideratu. Eta nire egin dugu naiz, Jose honetan, nire egin dugu naiz. Orduan, eleiz gizonak euskeragan eta euskeraz zergatik aritu izan dira. Federico esan duen bezala arimak salbatzeko, euskera bera salbatzeko, ala euskera lantzeko literatura eginez. Hor da gauzia. Eleiz gizonak ze izan dute euskeraren alor zail haundi horretan. Euskera arimak salbatu nahi izan dituzte, ala euskera zerbait gehiago egin, literatura maila bat eman. Literaturaren asera Aita Santik ongi dakin bezala da besteok bai, euskal literatura idatziaren asera apaiz batena da. Da mundu guztiak badaki, ura idazten duenean ez duela doktrina erakusteko idazten. Baizik, bere hizkuntza oraindik ez daukan maila batean munduko hizkuntzen artean jartzeko. Beraz, badira eleiz gizonak euskeraz egin dutenak euskeraz egin behar zutelako, eta badira eleiz gizonak euskeraz egin dutenak doktrina erakusteagatik. Hemen gauza bat egia. Egindana zeinek egin du. Hoiek egin dute. Ona edo txarra hoiek egin dute. Eleiz gizonek egin duten euskara idatzia kentzen baldin bada, gure liburutegietatik estanterik gehienak utzik geldituko lidake euskerazko liburuetatik. Beraz, egindana hoiek egin dute. Ikustagun ona izan den edo txarra izan den, eta zer balio duen edo zer ez duen balio. Ez nintzeke eraban konforme egongo. Eta egia da, egin dutenek egin dute, eta gaizki egin badute ere ondo egin dute, ze ondoago inork ez du egin, hori konforme. Zergatik egin dute. Eta uste eta dudala ikertzeko edo dagoen arazo bat behintzat. Eta nik ez dut ikusten, beti esaten baldin badere, arimak salbatzeko egin dutela hori? Bueno, arimak kondenatzeko segurazko ez. Baina arimak salbatzeko nik dudatzen dut. Ze agertzen diren motivazioetan, ez dira eliz motivazioiek askoz gutxiago agertzen dira. Eta agertzen dira, hasieratik, bueno, Etxepararena hizkuntzaren tornuia lortzeko. Eta beste guztiengan, ernazimentuko gizonengan, beranduraino iristen da, Donibane Zararaino jarri litik hau nahi baldin bada, ernazimentuko mentalidade, hizkuntz filosofia bat orduan sortzen da garbi, Europan, mentalitate hori agertzen dute. Gero Larramendiren belaunaldia datorrenean, berriro hizkuntz kontzientzia garbi batekin agertzen dira. Eta gaur egunera arte, eliz gizon omen diren, edo diren, horiek, euskal zaletu, ez dira, dirudienez, inoiz egin motivazio erlijiosoz, hau da, beren instituzioak inspiratzen ziren motivazioengatik, baizik hortik aparte. Eta adibidea da, beti egon direla elizgizon asko, eta elizgizonen artean euskal zale oso gutxi. Eta ez bakarrik gutxi izatetik aparte, aparatuan bertan, edo nahi den bezala ditu orain, marginalak izan direla. Ez laguntza ikaragarrik izan dute generalean, ontarako nik uste dute testimonioak eman litzazke, esan tionen dia, segurazko.
Euskaltzalea etzan beraz, Elizak etzion laguntzen, inundik ere, dirudienez Euskaltzaleari 16, 17, 18, 19, eta 20. erdira arte gutxienez, etzion laguntzen, eta hontaz behar bada luzatu liteke, geroago arte. Nik ez dakit zegetik desenkuzatu behar da Elizak ariman salbatzeko, nik izat person baten ariman salbatzea motivazio oso handia da. Nik ez dakit unen egiteko, Eliza ari izan bada, nitzat motivazio eta eginkizun handia zen, ez zen beharrezkoa. Behar bada, arkular baino hobea da eta goiagoa. Ez que justu motivazioa handi hori ere ez du erabili hemen Elizak. Hori ere. Jose, zer horrek aipatu duzu Aita Santi, etorri da, eta beraz, gai honi loturik nik berari eskatuko nioke, bere esperientzi personala ez ezik, azaldu dezaigula baita ere, beradalako mai honetan hain zuzen, adin handikoena, veteranoena, mai honetan. Ezagutu zuen gure artean, berbizkundia deitu izan zaion garai eder hori. Beraz, bere esperientzi personala ere bai, Elizaren aparatu gandik laguntzik izan duen ala ez hainbeste lan eder egiteko, mila euskal olerki eder, besteak beste, hainbeste eder egiteko. Zure esperientzi personala, inortik aparte, zuk bizi izan zenuen garai hori, aldi hori, guk ezagutu ez genduena, zuzenki, ian bezalez azaltzen diguzun ze giro zegoen, eleiz gizon asko sonatu egin ziren, zaitegi esatu baterako horixe bera, lauaxeta bat, eleiz gizon hartzen badu behintzat, aristimuño handia, ia zerbait esaten diguzun, Aita Santi, garai aldi horretaz. Garai hori oso garrantzia handikoa da. Gerraurreko garaia. Beste garai batzu be izan dira euskal literatura zehar, lehengo digazita, gauza asko. Eta hemen esan dozue, hau arima salbeteko, eleizia beti eukida bardura bat, bere eleiztarrai lagundu, eta arima salbatzeko laguntasuna zan hori batez ere, hemen ez gara aragi bakarrik baita arima ere espiritu ere, eta eleiziaren arloa hori izan, eta eleizia zergaitik indartu du euskerea, eta zergaitik izan dira eleiz gizonak idatzi dutenak etorretara, nik uste dut, euren asmoa hori zala, arimen onerako. Eta libururik gehienak izan dira, eleiz liburua zergaitik, eleiz gizonak izan diralako, eta ez osagilea medikuak etorretara, eleiz gizonak baino, eta hori zigaitik, eleiz gaiak izan behar eurak, ondoen ekizenak eta erabilteko be, errestasun gehiago zeukenak. Zergaitik ez dira izan, zate baterako osagileak idazle, izan dira, banaka batzu, baina gitxe baino ez, eurek ez zeuken arlo hori, baina eleizia euskalduna zan, eta orain txeben, igiztu bat euskalduna dala, Euskal Herrian oso jokatu ezkero behintzat, eleizak, erreginota honekue, eta hori txegaitik. Orain, basuk itan dut ustazun, giro hori, hor, gerraurreko giro hori, edo honako beste pizkunde bat ezan geinke. Pizkunde bat hande jartzen dute, gure etxeparen garaian. Gero larramen diren garaian, bebai hori zekorrela markatzen du behintzat. Eta gezo beste pizkunde bat izan zan, hori gure gerraurreko garai hori. Oso importantzia handikoa da eta ederra. Asko ikasi bakoa, batez be gazteen artean, ni apur bat mindut egoten azaritan, gazteen honako liburuak ikusi, edo euskal literatura olako guzak, eta zarritan ikusten da ez dutela ezer irakurri, edo gauzak gitxi. Oraintza ziria pizkat irakurri eta gero ikasten, baina garrai oso zera zan, importantea zan. Eta pizkunde gogorra sortu zan orduan, gerraurretik. Errepublika guretzako gogorra izan zan, baite Primo Riberaren ditadura be, oso gogorra. Eta hor daukazu, niegun okaz egonaz, honen Lauazetaren olerkia batzen, hemen Euskadi orduko aldizkaririk gogorren abertzaletasunean bintzat. Eta arepe galazota zeukan euskeraz idaztea, eta honako zailtxo batzu bakarrik. Eta hori guretzako euskaldunontzako nik uste dut ongarri ona dala. Bezan zirikatu ezik glotan geratzen gara, ez dugu lanik egiten. Baina bai primari berak eta gero, hau errepublika etorri zanien be, errepublikak esate batara galazo egin zituen gauza asko euskeraren aldeko gauzak.
Baina gero etorri zan, jauzi edo, bentset haue estatuto zala eta ez tala eta honetara, beste giro bat sortu zan Euskal Herrian, eta euskerearen alde bat ez be. Eta ordukoa ditugu, gure aitzol, entzute handikoa zan Euskal Herri osoan, berak, Gasteizen egoala, gure misiolari errebista txiki bat argitaratzen zuen, bai? Eta oso ondo ekian euskeraz ikusten da, berak egin dago itzaurretatik, Euskal Horretkiak eta itzaurria beti berak egiten zituen. Eta orduan sortu zen honako giro aparteko bat, eta asko ziran Euskaldun jatorrak. Aristimuño bera, eragilea zan hori, berari idatzi edo zeu zer egin ezkero, zutu egiten zitu. Gu ondinok, olerke gauzetan ezate batero gaztea gina, baina bere kartea eukiko gendu. Zerbait idatzi ezkero, berak guri idazten ziun karta edo zerbait, beti garra emotaz, animatzen, honetara. Aristimuño. Gero horreguan beste Lizardi, oso eragilea zan haube. Hori zera zan, lege gizona, abogado, honen zan. Baina, gizon jatorra Madrilen ikasi eban, Bilbon da Madrilen, baina bitartien euskera bebai, eta ondo, batzuk esan dut egun okaz, Lizardik euskera gaizki zekiela. Ez, arek ikasi egin eban. Nahi eta astu lehengo ekian euskera gero ikasi egin eban, da bere liburuak oso jatorra dira. Gaur eta beti atseginez irakurten diranak. Bere olerkiak eta bere islauzko, prosazko gaiak. Hori. Gero, zeuken hemen horixe, idazle apartegoa. Zuek izango dezut autorik bestie. Baina, eleiziak lagunduta izan dira honek, idazle honek. Bai horixe, bai Zaitegi, bai Lauatxeta, honek. Da zergaitik lagunduta eleiziak. Ba eleiziak bera oro hartuta goitik eta honeta begiratu ezkero. Baina orduko, bai seminarioetan eta baita gure ikastetxetan olako euskeltzale jatorrak eguezan asko. Eta horre baten bat ikusten ebenian, honeke zehozer egin lehik Euskal Arroan, horrek indarra eta garra eta arraza emoten zioten bai oiei, eta horrek egin ziren, olerkari eta horrek egin ziren, bai idazle. Ezate baterako Gasteizko Kardabera estaldiak, aneuen, gure Manueleko ona, barandiaran da horrek ziren, orduan irakasleak, da beste talamaz, da horrek garra ematen zioten, honei Gastei, zehozer idazteko eta egiteko. Eta orduan sortu ziren apaizen artean, asko eta asko idazle honak. Eta gero beste ordenan artean, bai Arantzazuko honek, Frantziskanuak, bai Kaputxinoak, eta horre zeruko argiak nolako lana egin zuen orduan, idazlea sortzeko ordukoa dira, gure Gaztelu, gurakoa Loramendi, eta hainbat, zer horretan, zail horretan agertzen dira, idazle honak eta olerkari honak. Gero, gu, Karmel Darrok bebai, pasionista bebaziran pizkat, Karmel Darrok, larrain geunken, Karmengo argia, eta horren bitartez, guztiok ondino ikasle gintzala, idazten gendun, eta horbaz, da hortik azten dira, aitak ez solo, aurregoan, ni bornegoan da beste asko eta asko, gero Ameriketara hortatzien, joan zira. Hoxigatik, garoi hori, olako pizkunde zera garali dala esan bihar. Gero etorri zan hau gerra, eta hor geratu zan gauzea, eta urteetan, ezer egin gabe. Oin, barruan daukagunean zerbait, edo zeintokitan egon dabe, zerbait egingo dugu. Dor juen ziren, Zaitegi izate beharako, horti ziren Ameriketara, jesuita gozkozerak izan ziren orduan, horre, Loiolan ego zala, ikasle horrek orduan izan Zaitegi, gure beste bordago bazterritxite, gure handi maibinagabitia, oso idazle ona, bere idazlanak bildu nahi ditut nik, eta Lauatxeta hor zertu zan, lehenengo Loiolan, eta edo Durangon hemen, gero Loiolan, eta gero Oinan, eta gero, ez eukela, edo aurrera jarraitzeko zera hundirik, erden, eta angeratu zan, Euskadiko Euskal Atala, berak zuzendu zuen urteetan, hoxigatik hori garai hori zerata. Hor geratu zen, gerriak ebaite, etenda, oso zuen. Eta batzuk izguren zen Ameriketan, beste batzuk hemen donetara, baina horretara bintzat. Ederki. Aita santik. Ez, hemen
botila aitatu den eskero, tira, dana dator batera. Bueno, aita zaintik oso ondo azaldu deuzku berbizkunde garai hori orduko Eliz giroa eta abar eta Eliz inguruko idazleak nono sortu zidan eta horretan saiatu da ederki gaina. Bestalde guk ezagutzen dugu gitxi dauzko hemengo hegoaldeko giro hau edo hegoaldeko zenbait idazle eta estudiatu eta aztertu ditugu. Behar bada ez dugu hain ondo ezagutzen iparraldeko idazleen giroa eta garai desberdinak Eliz gizonen ikuspegitik hau ere. Horretarako dugu hemen Itxaro Borda. Itxaro Bordak azaltzen digun iparraldeko giro hori historian zehar, nahi baldin badu, baina Eliz gizonan ikuspegitik. Arratsaldeon. Lehenik eranen dut, pena dutala ez seminario batetik pasaturik hemen diren jaun hauek bezain ongi euskaraz mintzatzeko. Hauek errestasun asko daukate euskaraz mintzatzeko, nik gutxiago. Beraz, saiatuko niz aipatzen, Eliz gizonek ze influentzia ukan duten 19. mendetik orain arte iparraldeko literaturgintzan. Lehenik, apezak izan dira eredu literarioen sortzaile. Bigarren puntu batean, eredu horien erabiltzale, luzaz, 20. mendearen erdiraino, eta orain ere, badira herrestan ibiltzen direnak. Eta eredu horien sortzaile eta erabiltzale bezala, askok kontsideratzen dute euskararen zaintzale privilegiatuak izan direla. Eta puntu honetan, ados naiz Jose Azurmendik erraiten zuenarekin, ambiguitate bat badela, alde batetik bai eta bestetik ez. Zaintzale bai eta zaintzale ez. Zaintzale bai euskara erabili dutelakoan, idatzi dutelakoan euskaraz, euskara normalizatu dutelakoan, eta nahi bada, euskara ederaren konzeptua sortu dutelakoan. Hain nazkagarria zaigun euskara ederaren konzeptu hori. Eta bestetik ez dira zaintzale izan, erran genezake des euskalduntzearen faktoreak izan direla. Errez da ulertzea, 19. mendean gure gizartea nekezaria zen. Laborariak ziren gure burrasoak eta gure aitatxi eta amatxi eta besteak. Eta, Frantzian gertatu zen, prentsari buruzko lege bat izan zela, duela 110 bat urte, eta kasetak atera zitezkeen edozein hizkuntzetan. Eta euskaldunek, xuriek, eran nahi du eskuinekoek, behar bada eskuineko hitz horrek ez du eran nahi handirik, baina xuriek, pentsatu zuten, astekari bat egitea, eskualduna izenekoa, eta eskualduna hortan, apezak ziren eta notableak buruzagi, pentsa maisoak ziren. Eta nolaz, eskualduna kaseta hori euskaraz zen, etzen Baiona inguruan zabaltzen ahal. Aterabide bakarra zen kanpainetan edo baserrietan zabaltzea. Eta beraz, euskara espezializatu dute laborarien munduan. Ederki espezializatu dute. Baina uste bat bazuten, gizarte hori etzela sekulan desagertuko. Eternela zela, betikoa zela. Euskaldunak, betikoak, eternelak, sekulan aldatzen ez direla uste den bezala. Baina, maleruski, zoritxarrez, Europan sartu garenean eta pixka bat lehenago bigarren gerla bukatu ondotik,
laborarien gizarte hori aldatu da, eta asko aldatu da. Izan da emigrazioa, bai, izan da emigrazioak okandu eragin handia aldaketa hortan. Jendeak joan dira herritik. Eta euskaldun horiek hirira joan dira. Eta hirian beren euskarak ez zuen baliorik. Hirirako etzen egokitua. Eta emeki apesek eraiki euskara rural edo nekezal sistema hori arras desfasatua gelditu da gizartearen evoluzioarekin. Uste baitzuten gizarteak ez zuela aldakuntzarik ukanen. Beraz, hori zen euskararen zaintzale ez, haren lehen puntua. Gero gizarteari lotua den beste puntu bat bada, euskara nolaz laborarien hizkuntza zen eta nolaz kontra-erreformatik mende honen erdiraino laborari gehienak katolikoak ziren, giristinoak, euskara fededunen hizkuntza zen. Eta eliz gizonek bazuten nola egan pentsamendu berezi bat, oso logikoa zena, oso razionala, hola pentsatzen zuten. Iduritzen zaut, hola pentsatzen zutela. Baina iduritzen zaut ere, ez zutela gaiztakeriz edo manera hortan kalkulatzen. Baizik eta karitatez eta sendimendu honez. Uste baitzuten arrazoin zutela. Beti uste dute arrazoin dutela, orduan. Ez da zaila. Lehen erranaldia litake, euskaldunek euskara baizik ez dute ezagutzen. Ordu haietan, frantsesa gutxi sartua zen laborarien munduan. Bigarrena, euskaldunek fededunak izan behar dute. Beraz, euskara zain dezagun. Euskararen alde aritu gaitezen. Hori izan da beren arrazoinamendua. Eta berriz laborarien gizartea desagertu denean, elizak ere ustu dira eta apezen indarra, apezen boterea ere pixka bat ahuldu da. Oraingoan, memento honetan, erraiten alda, apezak beste edozoin botere publikoren hein bererat eroria dela. Ez da lehen bezala, eliza lehen, gero errepublika, nahi bada, Frantzian. Denak mail berean dira, ez bada eliza pixka bat beherago oraino. Dependitzen du biztan dena zelekutan. Gero, behar bada nobaitek mintzatu nahi du? Nahiago dut bukatu zen eta gero, bai. Gero, apezek, euskal gizartearen modelo hori, euskaldun, lehen eskualdun fededun, modelo hori finkatu dute, eta modelo horren aipatzeko, justifikatzeko, literatura gizarte modelo baten justifikatzeko egiten baita ardura, literatur apestiak baten ereduak ere sortu dituzte. Erraiten alda hori, 19. mendean emendatu dela, hasi dela emendatzen, orduan hasi dela indar pixka bat ardiesten. 19. mendean eskualduna kasetaren inguruan. Eskualduna kasetan parte hartzen zuten Iri Arturiti batek, Zaldubi batek, Otsubi, Monseigneur Saint-Pierre, Etxepar batek eta abar. Orain guk, nola egan, iparaldean literatura egin dutela kontsideratzen dugun
edo ditugun pertsona horiek denak eskualduna kasetaren inguruan ibiltzen ziren. Gerosago, 1921 goiti, intelektualak, ikerketa lanak egiten zituztenak gure herriarat pasatu dira. Eta kasetalariak egon dira eskualdunan. Horiek izan dira, nahi bada, asmatu eredu horren aplikatzaleak. Kasetalaritzan eta ikerlaritzan. Literatura impersonalaren ereduak sortu dituzte. Gai bukolikoak erabiltzen zituzten. Laborarien gizarteak ulert edo konpreni zitzazken gaiak erabiltzen zituzten. Baina literatura hori, edo literatura horrek, goiko, gainekoa izaitearen komplexua bazuen. Egan nahi dut, laborari xumeek konpreni ditzazketen gaiak tratatu edo tratatzen zituztela. Gainetik behiti ibiltzen zen mugimendua. Nahi bada jainkotik edo zerutik lugerat. Eta normalean idazten den bezala. Pentsatzen da irakurleari, baina ez du bakotsak bere burua zentzuratzen, beheragoko edo sozial mailan beherago diren jendek ulertzeko gisan. Irakurleak nahi badu, ulertu egiten du indarra, ulertzeko indarra. Baina orduan ez, eta paternalismo hitzaz, defini edo erakurtz ginezake apesek eta Eliz Gizonek zuten komplexu hori. Beraz, literatura egiten zuten impersonala izen ordeekin, ez izenekin, elitista, morala asko sartuz, debeku asko, hau ez da egin behar, hau egin behar da, ez dakit literatura egin dute, katesimako liburuak egiten balituzte bezala. Gero, egan behar da ere, ez ditugu hemen behar da apez horietarik asko hilak dira, eta ez dugu haien memoria molestatuko. Eta onartu behar dugu garai haietan, apez izan horiek zirela eskolatu bakarrak, seminarioetarik pasatuak. Apezak, bai eta notableak. Notableek eta apezek eraikitzen zuten sare bat populazioa, jendea kontrolatzeko, maila guztietan. Eta apez horiek zuten bakarrik formazione berezi bat, horiek ziren ateratzen ahal populutik, eta populutik ateratze horrek merito bat ematen zien, hautatuak zirela senditzen zuten. Eta hautatu bezala elita batean sartzen ziren eta senditzen zuten elita batean zirela, elitistak zirela. Ez behar bada alde txarrera, baina elitistak ala ere. Elita horren izaiteak eta apezek egin duten literatura hori gainetik behiti etortzeak, ondorio txar bat bederen ukandu eta hau deseuskaluntzearen prozesuan sartzen aldugu, elemento bat delakoan, superioritate sendimendu horrek, beraz ondorio txar bat ukandu. Eskualdun aguntek, gu bezalako eskualdunek, gure hizkuntzan ginuen konfientzia galdu dugu. Eta ardura entzuten da, apez baten predikoa entzun ondoan edo zerbait irakurtu ondoan apez batek edo, nik bi apez klase konsideratzen ditut, apez profesionalak
eta apez, nola egan, afizionadoak. Apez izan gabe, apezek, elizgizonek, eraiki ereduetarat plegatzen diren laikoak. Behar bada ez da txarra, zen eta Euskal Herrian, iparaldean, ezin da Euskal literaturarik egin, ez bada eredu horietarat moldatzen. Jende batzuek iparaldean badakite zer kostatzen duen ez plegatzeak. Eta laster damutan sartuko dira. Beraz, Euskaldun aguntek ardura erraiten dute gure eskuara ez da egiazkoa. Edo gure eskuara ez da garbia. Hori, adineko jendetan ardura entzuten da. Eta biztan dena, inferioritate sentimendu horrek ahalgea sortzen duela, kulpabilitate sentimendu bat ere, eta erreakzioz, Euskararen erabiltzea uzten da notableen eta elizgizonen munduan diren jendeekin. Haiekin, beldur bat eta ahalge bat bezala sortzen da haiekin mintzatzean, Euskaldun aguntetan. Ez dakit ulertzen duzuen. Bai, beraz, egin dute Euskara garbia, Euskara edera eta Euskara garbitua ere. Eta eredu horiek, belaunaldi batetik bestera transmititzen dira. Hori da patrimonio genetikoa bezala. Eta transmititzen dira kaseten, aldizkarien inguruan sortzen diren eskolen bidez. Azken denbora hauetan, eskola famatu bat izan da, Lafiten eskola. Uztaitzeko seminariotik pasatu jendeek moldatua. Lafiten eskoetarik pasatu jendeek moldatua. Eta badira beste eredu batzu ere, eskualduna inguruan eta herria kasetaren inguruan, orain berrogoi urte duten idazleak asko herrian hasi dira idazten. Eta kooptatze, ala deitzen aldugu, kooptatze sistema bat badago, eta kooptatze hori kritikaren bidez, kritika kakotxen artean literarioaren bidez. Eta kondizio hortan, kritikaren egibidea da, hautaketa posiblearen ofizializatzea. Batek bere seme espirituala hautatzen du. Eta seme espiritualak bere seme espirituala hautatzen du. Eta beti ereduak duplikatzen dira, beti transmititzen dira manera berean. Manera berean ez osoki behar badazen eta gizartea aldatzen bada, ereduek ere aldaketa minimo bat ukaiten baitute. Eta kritikak ardura laudagarria dira, beti eta bukatzen dira, badu merezimendu, eta ez da bat ere aztertzen idatziaren mamia, edukia. Aztertzen dena da forma, sintaxia, gramatika aldetik, hizkuntza aldetik. Hori behar bada gure gaurko garai hauetan hizkuntzaren problemak hain biziak direlakoan. Behar bada hizkuntzari emaiten diogu lehentasuna horregatik. Azken puntu bat, bai? Bai, alba duzu labur-labur, bai, azken moztuaz. Azken puntu bat, apezek eta elizgizonek, apezek, ulertzen duzue, apez profesionalak eta besteak, beti literatura voluntarista egiten dute. Huts bat betetzeko egiten dute. Ez sentimendu batzuren transmititzeko, ez. Euskaraz, falta delakoan, edo irakur gaiak falta direlakoan. Eta duela 2 asteko argian,
ez da gehiago zeruko argia, baina argia ere. Argian, aurkitzen alda, Xipri Alberbid apesari argiako erreportero batek egin dion elkarrizketa. Eta hemen, erraiten du, egiten dut, 3 liburu idatzi ditu, egiten dut ez saltzeko, baina euskaraz irakurgaiak izan ditezen. Eta segitzen du gauza honekin, eranaldi honekin, nahiukan banu frantsesez idatziko nuen. Beraz, beretzat ez da garbi euskaraz edo erderaz idaztea. Nahiukan balu eta kondizioak alakoak izan balire frantsesez idatziko zuen, erderaz idatziko zuen. Beraz, alde hortarik erraiten alda, eta ez da bakarra, manera hortan pentsatzen duena, literatura voluntarista egiten dutela. Eta finitzeko behar bada, edo, bai, finitzeko eranen dut, nik personalki ez dutela nola egan, asegerik elizgizoneri edo apezi buruz, nahi balin badituzte beren ereduak segitu edo transmititu egin dezakete, baina kontuz, badira, jendeak beste alternatiba bat nahi dutenak. Eta problema da, apez kontsegratu horiek beste alternatibarik ez dutela nahi. Eta hori da problema bakarra, bestela pazifikoki bizitzen dugu gure... Ederki. Konturatuko zinaten, euskera idatzian erori gerala. Eremu hortan gabiltzara eta euskera idatzitik ez degula kasik orain arte behintzat, mai honetan, alor horretatik ez degula irriten ez gerala atera. Baina elizgizonak izan dute garrantzirik eta inzidentzirik euskera mintzatuan ere, beste bat, sermoietan eta bar. Hemen bertan, aurten argitaratu den liburu hori, lekuko edo testigu da, Epifanio Antonio de Lorenzo de Olabarriaren sermoi liburua. Beraz, euskera mintzatuan izan dute elizgizonak eginkizunik, eta egin ere egin dute. Eta euskera mintzatuan sartzen da, hain zuzen, bertsolaritza ere, ahozko literatura izan iguri. Eta nola duen, gure artean, Jose Mari Aranalde, bia zer esaten digun. Izan aldu, elizgizonen sail horrek, zu nahi dezun zentzuan, eraginik, inzidentzirik, importantzirik, bertsolaritzen. Etxepare, 3. aldiz aitatzen dut. Hain zuzen, bersotan datorrelako Etxepare. Baina, hortaz aparte, bi izen bakarrik eta labur ni baiaiko naiz. Bi izen bakarrik aitatuko ditut. Lekuna eta Zabala. Beste asko aita ditezke, baina horiek biak. Hemen dauden burusoilduek badakite, bersolariak ez zirela aintzakotzat hartuak jakitu den artean gure herri txiki hontan. Itxaro Bordari esango nioke zerbait, orain ez diot esango, denbora baldin badet gero. Hor dago Etxegarairen testimonio bildurgarri hura bersolarien kontra. Zein izan zan bersolariaren lore eder hori, gizon ikasirik, bersolarien lore eder hori, gure kulturaren baratzan jaso duena, zein, Oiartzungo Manuel Lekuona. Zuek gerraurreko bersolari hoien mundu hortan izenik entzun nahi badezute aipagarririk eta aipatzen denik bersolaritzaren munduan, hor dezute Manuel Lekuona. Lehenengo gizona serioski bersolaritzat liburu oso bat egingo duena. Eta bigarren, abizena Zabala duen arren, Euskal Herri hontan honenean behar zaion hainbat esker bersolarien mundutik esaten dut. Aitortu etzaion gizona, hor dago aita Zabala. Zeinek jaso du
Euskal Herrian hainbat ziento berso paper bastarretan galdurik edo erdi galdurik zeuden, hoiek zeinek jaso ditu, zeinek hoiek liburutara eraman ditu, zeinek zehazki, kritikoki, serio, bertsolaritza ekarri du paperera unibertsitarioak beren ikasbide izaten duten tresna horretara, Aita Zabalak. Beraz, horrekin bakarrik erantzuten dio dara uste dut, Abel Bigotedun honek egite zidan galderari. Bai, nik esango nuke, Josemari badala gaur beste fenomeno bat ere, bertsolaritza teorizatze lanetan ibili direnetik aparte baditudula bertsolari praktikoak ere. Bai, honek esan nahi du adibidez, 82ko txapelduna apaisa dela. Baina ez da txapelduna apaisa dalako, baizik bertsolaria dalako. Nola nahi ere, ematen badit, minutu bat uzten badit egin behar dut ohar bat. Bada, nire ustez, gure herri hontan, pentsatzen hasia denik, bertsolaritzari jende ikasia tarte hortan sartzeak kalte egiten ote dion. Egin ote dion eta egiten ote dion. Nik gauza bat esango dut bakarrik. Errukide dela bertsolaritza baldin behera tiatzen badu. Bertsolaritzak beste gauza guziek bezala fintzen eta lantzen jun behar du. Ta landu salmantikak egiten du, eta ez bestek, praktikaz aparte. Beraz, norbaitek hori uste baleza, eta norbaitek uste eta esan izan duen bezala. Hitzezitz esango dut, hitzezitz, norbaiten belarrintzat mingarri gerta baditeke ere, apaiz hostia hoiek, hortik endu arte etzeko zerreginik, ibili dedila argi. Gure ahoa ez dago gaur edo zer gauza jateko eta irensteko prest, finduagoa gaude. Eta bertsolaritzak ere, fintzen bada hartuko du indarra, eta ez bastotzen bada. Ongi da, bueno. Behar bada alako azterraldi bat eman diogu historiari bai honetan. Saiatu da behintzat maia histori ikuspegi bat eskaintzen edo ematen. Eta galdera hau maiarentzat besterik gabe, gaur eguneko gure alan deituko digu beste berbizkunde honetan. Gaur eguneko euskera gintzan ba aldago ezer esaterik eleiz gizonen aldetik, eleiz gizonak nabarmen dira gaurko euskera gintza honetan, ala ilunduak daude, galduak daude, euskera gintza profano honetan sarturik nastuta daude, ala badago eleiz gizonen euskera gintza bereizirik, gure egunotako honetan. Eta argi dago, hemen bertan, badaudela euskera lantzen ari direnak, bai entzulegoan eta baita mailan ere, esan dugu lehen, Euskaltzaindiaren buruzagi edo lehendakari baita bilazen dela, hain zuzen, Federikoak egin zion sarrera hitzaldiaren erantzuna 52an Euskaltzaindian. Eta beraz, baditu datu batzuek, zer esan dezakegu gaur gure gai zabal honi buruz gure urtetatik, 20. mende honen bukaerat. Nik labur gauza bat esango dut. Zorionez gure herri hontan, euskal gintza pasa da apaizen eskuetatik kanpora. Zabaldu da, zorionez. Lehen esan ez dedan gauza bat esan behar dut. Euskal literatura lehen esan dut. Egin dutenak apaizak izan dira, eta hori hor dago, ona edo txarra danda galdetu behar dana zerbait galdetzekotan. Egina hori da. Dudik ez dana gauza bata. Ez dala egin beste gauza bat. Eta dudarik ez da falta dala. Eleiz gizonak nahi eta nahi ez muga batzuen barruan bakarrik egin baitute eta egin baizezaketen, bestea falta da. Eta gaur beste hori ere etorri da. Argatik nik ez dut pentsatzen gerora, gaur oraindik izan dezakete oraindik garrantzirik, gerora eleiz gizonek garrantzia partekorik izango dutenik gure euskal gintzan, zorionez herri honek bere gain hartu baitu, bere aduen zerbait.
Buruz euskal, zuk erran bezala, epoka batetan, herri guztietan elizgizonak egin dute lana, orain arte egiten dute, nire buruz ez dago hutsa elizgizonetan, baizik eta elizgizonez zirenak, eiek zerbaizka gehiago gimerukete, eta hau beti pasatu izan da herri guztietan, hastean, atxarrean, beti izan dira gehienak elizgizonak. Geroz, handitzen eta emendatzen da, ez elizgizonak direnen kopurua. Zoritxarrez Euskal Herrian ere, orain ere ez dago herri kultibatuten edo kulturetan den proporzionea. Hartzen baldin baduz Espainiako Akademia, dudarik gabe badago elizgizon batzuk oso txakintxoak ere akademikoa. Euskal Akademian nire buruz elizgizonen proporziona handiegia da. Hau ez da nire buruz elizgizonen behar badarrua, baizik eta bertzena. Baina dudarik gabe, mementu batetan, kultura handitzen, abaritzen, ugaritzen, zabaltzen den mementuetan, beti gehiago eta sortzenago dira bertzeak. Eta orain arte ez dira sortu, beraz, aipatuz Euskal Akademian, elizgizon batzuk dira, nik ez dut uste, naiz eta haien kopurua hoin handia izan ere, haien lana importantena da, Euskal Akademian ere ez, baina badut egiten, bertxak orain, bertxak geroago sartzenago baldin badira, orduan haien kopurua behitituko da. Eta orduan Euskal Herria ere herri nolabait laikoagoa bilakatu da. Eta batez ere iparraldeko Euskal Herrian, hemen txaroak epatu bezala, nik ni ere iparraldeko Euskal Herria urte askotan bizain naiz, eta harrituak gelditu nintzen, nola iparraldeko Euskal Herrian hemen baino askozaz gehiago eta mila bider gehiago reakzionarago diren, eta batez ere apesen bide. Iparraldeko apesak, hemengo egoialdeko apesak baino bider reakzionariago dira. Hemen gauk aldatu dira, behar bat gerlan unla zego zen, orain ere zabaldua dira eta kultibatuago nira buruz, eta zoritxarrez, oin bertzez zen, ez dakit orain aldaltzen den, baina han Euskara kultibatzen zuten batez Euskal Herria bere eskuetan dukitzeko. Ez dut uste hemengo elizgizonei buruz, orain guztiei buruz, errandizak batzuk, badabide, epoka zarreko modu ez ibilten dira, bertze batzuk ere ez, gauza batzuk egin ego, baina zoritxarrez iparraldeko Euskal Herrian orain arte gehiegi apesen mendean zegoze. Eta guztiok pentsatzen dugu Frantzia eta Espainia artean egiten du diferentzia, Frantzia askozaz libreagoago, sozialistago, ezkertarago dela, eta Espainia beti reakzionarago. Hori ez da gertatzen, konparazioan egiten baldin badu Eskualerria eta Euskal Herria. Eskualerria, beraz, iparraldeko Euskal Herria, beti askozaz atzeratu bago izan da, hemengoa baino. Lastima bat da, hemen elizgizonen kontrariorik ez egotea, aitortzen duten ez denek. Nik bintzat badut zerbait elizgizonen kontra. Elizgizona izanek. Eta oraingo egoerari buruz hitz egiteko. Bueno, nik uste dut Euskal Herriko historian ez euskaltzaleak izan diren elizgizonen kontra, baizik eliza instituzio deritzon horren kontra. 19. mendearen azkenetatik gaur arte, elizak izan du bere desarrollo instituzional handia Euskadin. Aurren aurretik instituzio gisa ez du desarrollo handirik izan, Gotzaina kanpoan zeuden eta bar. Bueno, Gasteiz diozesi bihurtzen da bere Gotzainarekin. Seminarioak sortzen dira. Mendearen bukaerarako Gasteizen baziren 700 eta piko seminarista. Honek lehenengo aldiz posibilitatzen du Euskal Herrian ikasle kopuru handi bat euskaldunak izanik elkarrekin bizitzea. Hau ikaragarri importantea izango da, klaro, ordura arte euskaldunek zerbait ikasi nahi zutenean Alkalan edo Salamankan edo Barcelonan edo Valladoliden, galduta aurkitzen ziren ikasleriazko itsaso handi batetan, eta oso zaila zenan euskal zaletzea esan dezagun horrela. Askoz normalagoa eta erresagoa zen 700 euskaldunen artean taldetxo batzuk euskaltzaleak sortzea, eta sortu ziren. Horrela sortu ziren benetan euskaltzaleak hegoaldeko seminarioetan behintzat, Lekuna eta abar. Lehenengo hori, gero gainera hau desarrollago aurrera joan da, orainiak Bilbon ere edo ez da egitun, eta Donostian ere eta seminario gehiago eginda, eta beraz posibilitatu da ikasleen artean euskaltzaleak sortzea.
posibilitatu zen, gerrara arte behintzat. Bueno, gure abertzale, eta bitartean bazegoen abertzaletasunaren eske soziala handi bat, euskararen aldetik. Bueno, gure abertzaletasunaren desgrazia handi bat uste dut izan dela, eliz jerarkiak ez du inoiz onartu abertzaletasuna bere arazo bezala. Lehenengo urteetan kondenatu egin du, inkluso euskerazko izena, kondenatu egin du. Gehienez ere, gerraren bezperan Mujikak toleratu egin zuen. Gerraren ondorenean nolako onarpena egiten zion abertzaletasunari irakurtzeko, entzunda daukazute, baino frase bat, gerraren bukaerakoa eta hemengo Elizaren buru egiten zuena. En la Iglesia española y en la patria deben estar concentrados todos nuestros amores. Al decir España digo la Iglesia. En el amor a nuestra patria residen los grandes amores a la Iglesia. Amar a España es amar lo más grande, lo más sublime, es amar a Dios, etc. Hori izan da gure jerarkia. Orain tontokeriak dira, aspaldiko kontuak ateratzea, arrazoi bategatik espalitz, eta da hau. Egia da, seminario hauetatik eta instituzio hauetatik, euskaltzale asko sortu dela, inondik baino gehiago, posibilitate soziala ere ematen zutelako seminarioek eta abar, baina instituzioen respaldo bat edo laguntza bat edo bizkarrezur bat ez da inoiz egon, eta orduan ondorioa izan da, pixka bat itxarok ere esan duena. Euskara da, zoritxarrez, ardientzako elizak daukan hizkuntza, ze ardiak be egiten dut eta hori da euskera. Baina elizak latin eta espainol egiten du berak, beretzat, bere harremanetan, bai gorakoekin, bai beren artekoetan eta abar. Eta hor ez da sartu euskara. Orduan, problema grabea iruditzen zait niri, elizak, Euskal Herriko elizak ez onartzea, bere hizkuntza ere herri honen hizkuntza dela, beste dozinena bezala. Eta ez dela, berak beste batzuentzat dauken hizkuntza bat. Hau, oso uste dut, elizak gureganaino ekarri duen aje gogor batela. Gero, elizan ere multiplikatu eta gutxitu egiten dira jendeak, nik uste dut ja gutxitu dela, haren aldek esan duena, hemendik aurrera ja ez da, jende gehiegi aterako, seguru asko, eliz inguruetatik euskal letretan ibiltzeko. Lehenengo kopurua bera gutxitu delako. Eta segurazko oso ongi dago hori. Nahiko nuke, dana dela, edo espero nahi nuke, elizak, Euskal Herrian, har dezala, bere hizkuntza bezala, euskara. Eta gero honekin bukatu nahi nuen. Hain zuzen honelako hierarkia bat eduki duelako herri honetan, hemengo euskal zaleek, eta adibide konkretu aurrean daukagu, Santi Onaindia bat eta bat, ez dute izan behar zuten onarpenik izartean, bez berak bakarrik, besteek ere bai, baina aurrean bera daukagu, eta ez beren jerarkia edo ez elizaren jerarkiaren aldetik, baizik nik uste dut ez da gizartearen aldetik ere, ejemplo tonto bat, baina malizioso bat jartzeko, sariak eta omenaldiak eta asko egiten dira herri honetan, eta Euskal Letreen produzioaren sariketa bat ere badago, dirua ematen da horregatik. Nik ez dakit Santi Onaindiari zergatik itzaion ematen esate baterako hori. Eta nik jakin nahi nuke esate baterako Barandiarani 1000 omenaldi egin omen zaio, nik askotan ikusten dut, omenaldia Barandiarani. Baina bi omenaldi modu dago nonbait herri honetan. Bat da, omenaldia egin, txaloa jo, gizona nekatu eta edukian, eta gero etxera bidali, eta beste bat dago, omenaldia egin eta dirua eman. Eta eskerrik asko esateko modua aspaldi inventatuta dago, dirua inventatu zanetik. Eta hemen, benetan dirua eskatzen ibili den jendeari, olerti ateratzeko, ez dakit zer ateratzeko, eta atera gal ezin da, ze horrela ibili dira gehienak, neu salbu, eskerrak lenguaje hortantxe eman beharko litzaizkiekeen ikusten. Hori da zorzaiena, ezkenean. Epatu duzu, baina nik ez nintzen euskal elizkizoan kontamintzatu, baina zuk epatu duzu eliza, eta hori egia da, oraingo papa boitila, ez dut aita esandu, erranz eta esandu bat ez dela uste baitut, ez dela uste baitut. Honek ere, bere batzuetan emaiten du, ez dakit, urte berrian bere agurrak. Ikusi dut, entzun dute batzuetan emaiten du bindix, 20.000, oso hizkuntza tipietan, Europako hizkuntza tipietan, bindix, gaeliko, euskaraz baino 20 eta 100 bidar baino tipiagoa di hizkuntzetan emaiten du beti urte berri hon. Euskaraz ez, honek papak, ez dakit noren bidez, behar ba opus deien bidez dena, baina ikusi duko gazualitatez, bindix han Berlin ondoan mintzen den, 5.000 bat persona mintzo dira, gero sorbix, behar ba 10.000 persona, gero emaiten du han gaeliko, han solik Eskoziaren parte baten mintzen euskaraz. Euskaraz du emaiten,
beraz, badago, aspaldi danok dago, ez elizgizonen, baizik eta eliza instituzioan bezala badago, euskararen kontrako ez dakit errotik ez dakit sentitzen duten txaigo bate. Eta, Artur. Hemen geuz asko izan dira apaizen eta apaizen lanen kontra. Ni enago horrekin, txarogaz bez, okerra da berau, Hane, maiatz, han idazten dezuzuk. Bai. Maiatz, eta nik hartzen dut revista hori Baionan ataraten da bena. Eta han aurkitzen dira txaroren bertso onak, olerki onak, bertsoak, olerkiak dira, poesia, onak. Gaztetxoa da eta ingo ditu asko zobea ben. Ni nago, eleiziak lan handia egin duela beti Euskal Herrian, eta aurrerantzea hemen ikusten dut baietz. Gaur ben nortzu dira eleizan edo euskeraz idazten dutenak. Eleiz gizonak asko, eta besteak eleizan ikasitakoa bintza, kultura eleizan hartu zuten. Eta kanpoan be ikusten da eure lana eta abar. Gero, gaur esate baterako eleiza barruan aukera handia daukagu. Gure Torrealdaik izan du ez, orain arte goikoak, gotzainak eta abar, kanpotarrak esan gehin keukiko dugu zala bai, dare zer esango zuten. Gaur bertakoa dira eta inok ez dauka bildurrik eta horretara euskararen alde lan egiteko idazteko liburuak eta gotzaina bertokoak, bai Gipuzkoakoak eta bai Bizkaikoak, honek behintzat, Araban ez dakit, honek indartu egiten dute euskera eta abar. Eta gero beste gauza bat daukagu guk onona eta Torrealdait esan du hori be, hortxe hori ofizio divino hori esaten duzu ez? Zera, Azurmendi? Azurmendi, neuk esan du barpegi aldatu egin jako. Sartu ez. Da, gu geure otoitzak eta korukuak euskeraz egiten ditu du. Eta gainera urte batzu dira, eleizako gauza guztia euskeraz egiten dira. Eta nit dinot behintzat gu koruen egiten duguzan errezuak, horrek errestasun ikaragarria emoten da dela bai. Daviden salmoak eta beste irakurgai da guztiak euskeraz egiten ditu koruan. Eta horrek errestasun ikaragarria ematen dio bati. Horreziketik, horrepe, zer importantzia handia dauka, eleiz gizonak idazle hobiak izateko eta abar. Eta lehen eta orain, lehen be, nik ekarri dut hemen gure Ibon Sarasolan hori, histori txiki hori, dor, nik esaten nuen, neure euskal literaturan, apaisak eta apaisak, dorre, oien art eta hau beste kendu, zarako hori kendu ezkero, horrek lehengo gizaldietan dandanok apaisak izan dira. Eta nik jartzen duen euskal literatura horretan, mila euskal horrelki eder, jartzen duen, apaisa edo praia edo dana dalakoa. Eta gure Michelena, ez da giezi pina apaisik, ez praierik, horrek dekapaik aida erda esaten jakoan dago ez da. Da niri esaten zidan, honetara, hor mila euskal horrelki liburu horretan, batzuk ipini nitula, honako familiko aita izan ziranak bakarrik. Eta gero aita kasolatan ibili nintzen bila ia nortzi ziran horrek. Eta hango bat aurkitu genduen beste aldeko eta Aitel Lafitek arek eman zizkidan idean ustaritzen horretatuk eta zer guztiok. Dorizikaetik hor da, euskal literatura, berak eratzen historia de literatura baska, eta hor pekatu onditzat, aita, prakadunak edo laikoak izan ziren, sartzen ditu da, ez da gia hori be, ez da gia. Dana, Euskal Herrian, euskerari mesede ikaragarria egin dio beti eleiz gizonak. Eta hori ontzat hartu behar da, gaur be bai. Da txarotino, apaiz bi, lehengoak, konservadoriak, eta oraingoak, horrek izango dien lasaiagoa bizi diranak, horretara. Dana, dano jokatu behar dugu, eleiz gizon, dano jokatu behar dugu, euskeriaren alde. Eta hemen esan du gure Azurmendik hor beste. Ezkerra honez edo mesede handia egingo diola euskeriari apaisak handik laikoetara euskeria adatzea.
Egia da hori, egia danok izan behar dugu, euskera zale eta euskal idazle. Gaur lehengo aldian ikasketa handiak egiten dira. Juen nora unibertsitate edozein tokitan nahi Bilboran edo Donostira, eta zelako ikasketak egiten dituzten, bai neskak, bai mutilak, eta horreta hoizegatik, lehenetzan ikasten, pizkat baino, eta ikasten zutenak apaisak seminario eta gure ekologiotan zira, eta gaur baleko askotan. Hoizegatik, danok egin behar dugu, hori ikasketa hori, eta euskera aurrera eroateko. Ez daitela hil, aurrera eroan behin indartzu eta kementzu. Ximari? Aita naindiari esan berdiot gauzatxo bat. Gauza txarrak bezala onak ahazten bazaizkia. Neri zordi dizkidan favoreak ere astuak izango dituela. Nere etxean jantzi joen gaztainak eta astuak izango dituela. Aita xantiri astu zaio, Josia Zurmendik esaten duen hori, egi utza dala. Eleiza jerarki bezala, zergatik egon zinen batzuk kartzelan, da beste batzuk etzien egon. Beraz, hori, Josia Zurmendik esaten duen hori, guziz egia da. Alata guziz, elizgizonek egin dute euskera, hori da asunta. Txaro Bordari esan behar diot, lafitik ez zela izango, elizgizon batengatik, gotzai batengatik, apezpiku batengatik, izan ez balitz. Eta badan norbait, bestaldean lafit. Hori da. Beraz, behar badaia mai honen formaltasuna bukatzeko, edo amaitzeko, ia zer esaten dugun honetaz, zer esan alba daiteke. Aita zantin iritziz mesedegarri izan da, itzorrekin aipatu du, mesedegarri izan da elizgizonen eragina euskararekiko. Maia, konforme dago? Badirudi? Badirudi baietz. Beraz, honetan bukatuko da maikideon lan formala lehen zan bezala, eta eratzaileak onartzen badute edo baibenik ematen badiute, behar bada aukera izango da galderan batzuek egin eta erantzuteko. Denbora gure kontura omen dago, eta nahi baduzute galdetu, bai Alfontxo? Mikrofono. Bai. Azurmendik esan duen bidetik, nik esango nuke arrazoi osoa duela batez ere jerarkiaren aldetik, euskararen alde historikoki ez dela bat ere laguntzarik izan. Jakina, gaur ohituak gaude, Euskal Herriko apezpikuak, ez bakarrik hemengoak euskaldunak izatean ere bai. Baina hori gaur eguneko kontua da. Zeren talenago Euskal Herriko apezpikuak gainera erdaldunak ziren eta euskararen kontrakoak. Eta nik horretarako aipatuko dut, azkuek 1920 inguruan egin zituen gestioak Erroman. Jakina, azkuek eskatzen zuena gauza oso simplea zen. Hemen Gasteizen zegoen apezpikua, Eijo eta Garai, joan baino lehenago, baimena eman zezala apezpikuak egiten zituen gauzak euskaraz ipintzeko. Eta Eijo Garai hemendik joan zan hori egin gabe. Eta azkuek egin zituen Aita Santuagana, ez da izin bat bidaia, eta kartak idatzi, eta ara joan zen. Hain zuzen ere, orduan Aita Santuarekin egon zenean, argumentu bezala ipintzen zion, Euskaltzaindia zela, la academia más clerical del mundo. Azkueren hitzak dira, Proportzioa baitzen, 7 elizgizon eta 5 elizgizon ez zirenak. Arrezkero, Euskaltzaindiaren numeroa duplikatu da, eta orain dira 7 eta 7, orain dira 15 eta 10 uste dut, horrelako zerbait, proportzio berbera. Hori argumentu bezala ipintzen zuen. Baina, askoek eskatzen zuena oso gauza simplea zen. Beraz,
ez bakarrik apezpikuak ez ziren hemengoak, baizik eta ez zuten hori bultzatzen. Eta orduan, jakina, ni konformenago aita oraindiarekin apezak eta elizgizonak euskaren alde asko egin dutela. Baina egin dute malgre lui. Hierarkiaren kontra. Besterik ez dut esan nahi. Historia oso luzea izango litzateke. Ja ezer ez du aipatu nik uste historiaren aldetik bintzat baino. Oso okerrezpanago 15-15 mendean. Carlos Bosgarrenak Nafarroa konkistatu eta berehalaxe lortzen du Gasteizti joan zan Adriano Segarren horrengandik, derecho de patronato. Gotzainak Iruñean esate baterako berak hautatzeko eta izentatzeko eta berehalaxe agertzen dira horre gotzain erdaldunak, por supuesto. Erdaltzaleak eta, hor bai, Trento ondoan gaude, eta hor exigitzen zaie, lehenengo aldiz, apaizei herrietako informeak bidaltzeko eta bar. Gaur gutxienez Gipuzkoako historia aztertu nahi denean, informe horiek aztertu behar izaten dira, zer pasatzen zen Donostian edo zein bizi zen Pasaian edo informe horiek. Nik ez ditut ikusi, informe horiek ikusi dituen Agoñi Gaztanbide da, eta komentatzen du, erdera negargarri batetan daudela denak idatzita, sinistu ezinezko txarrean. Esan nahi du, garai hortan, klero guztia euskaldun hutsa zela, baina beren arteko harremanetarako erdara hutsa erabiltzen zutela. Bigarren puntu, erdaldunak ziren, gotzainak biztan da. Bigarren, egia da, formazio oso eskasa zeukatela kleroak ere garai hartan, eta latina oso gutxi. Eta orduan, esate baterako, konfesioak entzuterik ere, ez zuten izaten, esamina berezi bat izan behar zutelako, eta ez zuten egina, inundik ere azterketa hori, formazio faltaz. Eta, orain sartzen dira, 16. mendean sartzen dira, kursillo bereziak edo kleroaren zat, eta erderaz sartzen dira baita. Eta orduan, denok euki, eta gero, 18. mendea, oraindik etorriko da, eta badauzka zitak, baina ez dakit nun, eta Larramendi etorriko da esanez, es un abuso que nos envíen predicadores que predican eta abar. Pero todavía más vergonzante es que el clero vascongado suba al púlpito y no quiera predicar en vascuence. Efectivamente, erderaz bakarrik egin nahi zuen. Zer gertatu da bitartean? Horien kaskada joaten diren gauzak dira. Gotzaina, noblea, notablea, nahi dena, erdaldun hutsa da, euskera mespretsatzen duena, eta herri txikietako kleroak ere, azkenean lotxatu egiten da euskalduna izateaz. Azkeneko baserritarra bezalaxe. Esplikatzen hasita historiaren aldetik, esplikazioak badaude, konforme. Azkenean gero gertatu dena, de facto hori da. 1600ean dekretoak baldin badaude, dotrinak egin behar dira euskaraz eta abar, seinalea da ordura arte erdara hutsean edo latinez erabiltzen zirela. Hori ikaragarri berandu da, barkatu. Baina oraindik 18. keja berdinak aurkitzen baditugu, esan nahi du, iraultza modernora iritsi gerala erdararekin, elizetan ere. De facto, dekretoak egoteak zeharka bestea testimoniatzen du. Hori da egia beraz. Elizakero orain, Eliza Katolikoak Euskal Herriarentzat ez du provintzia bat, Euskal Herria 3 provintzietan dago, beraz, ez dago Euskal Artzapezpiku bat, bata da Bizkaia eta Gipuzkoa eta Araba, ez dakit zein Artzapezpikoen azpian, Burgoskoaren pean, gero ospaza, eta Elizak nola baet egin behar luke Euskal Herrian provintzia berezi bat, bertze egiten bezan batzuetan, dagoz mugaz, bi partan provintzia batzuk egon, hemen alde batetan dago Baiona eta Bearnesiki eta beste Baiona eta Bizkaian eta Gipuzkoa ez dakit Burgos, ez dago, beraz Elizak norbait fomentatzen du Euskalen arteko divizioneak, ez dago Euskal provintzia bat, ez dago Euskal Herria osoaren Artzapezpiku bat. Bai, Ramon. Eta, ondo dago, baina esan nahi dudana da, gu gaurko egunari eta etorro egingo dan aldiari begira gehiago egon behar dugula. Entzun izan denez badirudi gauzak hobetuz doazela, baina nik alanda guztiz ere itaunbi egingo nituzke. Batetik, termometrotzat nik hartuko nuke Elizarena, naizta ukatzen ez dudan daudela persona konkreto batzuk, personalki apesetan,
eta erlijiosoetan, baina esateko gaur egun zer pasatzen da kolegioetan, elizaren kolegioetan, ez fraile konkretu batzuen, ez kolegio bat, ez da izaten fraile fulano batena, espada ere, elizarena hori da termometroa, eta zer pasatzen da gaur egun? Euskara oso guti sartua dela. Eta bestetik, Azurmendik esan da benari, eta Krubdijek orain aipatu du, min puntatik kenduta, baina ez duela elizak erabiltzen herri honen euskara, ez du erabiliko, baina zein da herri hori? Eliza honek ez du onartzen herri hori. Orduan, herri horren euskara, zein hiru probintzien edo Nafarroarena edo zer, esan nahi dut, ez du, ni konforma nago, ez du onartzen herri honen euskara, baina herri hau berau ere ez. Orduan batetik, kolegioetan pasatzen dena, eta bestetik elizak herria berau ez duela onartzen, eta konsekuentziaz ez da ere herri honen hizkuntza. Arrazoi dezu, nik uste, bigarren puntutik hasteko, herri hau ez dula onartzen. Hala ere, galdera bat egingo dizut. Euskal Herrian zein agintari motak egiten du, euskal gotzaiek egiten duten hainbat batera bere hitza herri honen alde. Ez da gauza erakundez bakarrik erabakitzen, baita borondatez ere, eta hor dago galdera. Ez tezula bilatzen, Naparrek eta hiru probintzietako agintariek egindako ekintza bat herri honen alde lau gotzaiena bilatuko duzun bezala behin da berriz da berriz. Beraz, guzi esan behar da. Kolegiotako hori arazo serio bata. Gizarte honek pakera biderik izan baleza, pakera bidetako bat, denok gutxienez bi hizkuntza jakitea izango litzateke. Ta elizak lehenengo egin behar lukena dela iruditzen zait, bere baitan dauzken eliztarroiek espreski kongregazio eta bietan daudenek, jakin deitzatela gutxienez beti bi hizkuntzak. Ta ikasi nahi ez dunik baldin bada, sobrante dago. Beso, nik dakidala Euskal Herri hontan, lehenengo hizkuntza ofiziala beren erakundearen barruan erabili dutenak erlijiosoak dira. Baina jakin batzuk, benediktarrak. Lehenengo nik ezagutzen denan kongregazioa, hizkuntza etxeko hizkuntza ofiziala, denentzat behartua euskara dutenak benediktarrak dira, gizonezko eta emakumezko. Hori beste guzietan egin behar litzatekela iruditzen zain neri ere. Ez dakit oso zailadan egiten edo ez dan, baina ez tala egiten badakit. Gauzak izan dira, Eliza eta Euskal eta Eliz gizonak. Beraz, neuk ere Euskal Eliz gizonen kontra ez dut zeharan, zeustut baitzuetan egin alde mintzatu naizela. Hau gauza bat, eta bez hemen main gurun, nen tema ezen Eliza Katolika eta Euskal Herria. Hau, una izan balitz, oso diferente izan ziteken, eta neuk ere horran nukena, eta Euskal LPS-ek batez egin du Elizaren kontra. Hemen epatzen dira Euskal Apezpikuek eta batereta Nafarroekin biltzen dira, egia da. Hau da Euskal Apezpikuak ere, hain momentu honetan, gehienetan oso Euskal Zales direla, batez, eta bainan Elizaren, beraz, instituzioen bezala, Romatik datorten dena, nik uste dut, nik uniburuz eman nuen itzaldia orain zenbatu izan 30 urte duela, eta haren bidez haren kausaz ikez egin behar nuen, eta arduan Elizak beti kasu guztietan ez du ezer egin, Elizak instituzioen bezala, bertze herrietan hemen Elizak predikatu zuen, legintza hona egin zuen, bertze herrietan aplikatzen zen, Euskal Herrian zer aplikatzen, eta beti hizkuntzaz nola propietako zen, hau Polonian eta bertze eta Eliza osoan entzatki zen.
Hemen hori ahantzia zegoen. Beraz, badago diferentzia bat, euskal elizgizonek eta euskara, hau tema bat da, eta nuk ez dut neoiz eta nire buruz euskal elizgizonek influentzia handia ekan dute, eta euskal herrian alde egin dute, eta kulpa ez da hiena, baizik eta orain laikoena, bertze gauza bat da, Eliza Katolikoa, instituzione bezala euskal herrian alde egin duena, eta hontaz, behar ba, euskal elizgizonen kontrakoa esan. Horregatik, batez aipatzen dut, elizgizonak batez ezentzuntan aipagarriagoak dira. Bertzak, Eliza Katolikoak ez dutu. Orain ere ez da aldatzen. Horrexek eta aipatu nuen Papa Boitilaren euskararen agurtzean bidez, eta hemen ez da egiten euskal eliz provintzia bat, nik uste dut Euskal Herriko apespikoek, bai eta Iruñakoak ere, unlako provintzia nahi luketela, ukaitea nahi luketela, Elizak ez du ematen, eta hau da Roman Euskal Herrian zat, bat dago argiria edo estalita etxaigo bat. Bitzen zait, apezpikoen eta problema hori ez dela bat ere importanta. Eta personalki berdin zait, Euskal Herria zazpi apezpiko tegiren zuzen daritzapean egotea, edo apezpikoak atzerritik etorzen eri berdin zait, euskaraz idazteko eta irakurtzeko momentuan. Berdin zait, hitz bakar bat ez eraiteko, Elizak ez badu Euskal Herria eta Euskara onartzen. Importantago da, Euskaldunek eta Euskal Herriak Euskara onar dezan, bere dezan, azkenean. Ez dadin goitik etortzen den hizkuntza bat izan. Beheretik abia dadin mugimendua. Eta hortako beharrezkoa da, nola egan, laizizazio baten egitea. Frantzian 1905 egin zuten berezketa estadoaren eta elizaren artean. Euskal Herrian ez da oraindik egina, eta iduritzen zait beharrezkoa dela, apezek eta elizgizonek idatzi nahi balin badute, idaz dezatela, baina gizon bezala, gizon bizi bezala, eta behar bada hor aurkitzen ahalko da, atera bide bat, denen onerako. Bai, 3 galdera egin nahi ditut. Batetik, asko aipatu da hemen elizgizonek egin duten lana. Egia da, egin dutela. Elizgizon izan dira eta euskaldun izan dira eta asko idatzi dute. Egia da. Lehenengo galdera, ia idatzi duten elizgizon izan direlako, ala euskaldun izan direlako. Hori da lehenengo galdera. Eta bestaldetik aipatu izan da baita... Erantzungo izut, galdera gehiagi izan ez dituzenen. Lehen jarri ejemplo bat, Detxepare. Detxeparek ez du egiten elizgizona dalako ere egin dezake, baina espreski adierazten du egiten duela euskerak bere lekua tornuia izan dezan beste hizkuntzen artean. Baina hemen aitatu ez den gauza bat aitatu nahi duke zuriari erantzuteko, nik jakin nahiko nuke. Euskal abertzaletasunaren sustraiak nun dauden batez ere. Nun dauden. Nik ez daki zehazki gehiegi izateko, baina iruditzen zait elizgizonen bihotzetan eta hitzetan eta iskribuetan daudela abertzaletasunaren sustraiak. Etxeparetik ona euri asko egin du. Baina gaurko egunean esate baterako nik badauzkat liburuak itzulpenak eta baita beste gauza batzupe. Esate batera itzulpenak Virgilioren Eneida hori itzuli nuen euskeraz. Eta azkenengo urteotan, azkenengo eta lehen hasi nintzen Karmelen argitaratzen eta olertin. Honen Danteren Divina Komedia, hor dago salgei. Eta gero beste hori bebai, beste hori zein da, Homeroren Odisea hori bebai. Nik ez ditut horrek itzuli euskerara, elizgizonan azanez, euskera zalea baino, euskaldune jatorra, geuke zaindu egin bihar dugula geure hizkuntza eta horigatik. Da ez da uste ino galazot horlakorik egin.
eta zuk esan dezuna hor abertzaletasuna, hor dago untzea bai. Horixek esaten zuen, euskera etzala aurrera eroango eta salbauko abertzaliak egiten ezpagarat guztiok. Bueno, bigarren galdera bestaldetik doa. Aipatu izan da, laikoek ez dutela idatzi. Eta hemen bi galdera egingo nituzke. Bat, laikoek ia denborarik eduki duten idazteko, laiko jakina herri arruntak, ia denborarik izan duen bere burua entretenituta eukidu, bere burua aurrera ateratzeko, bizi izateko, ia denborarik eduki duen, eta importanteagoa, ia idazten jakin duen ala ez. Hori ez da aztertu gaur hemen. Ia idazten jakin duen ala ez, eta uste dut arlo hortan hemen altuegi hitz egin dela, altuegi, ez dakit, fanfarroikeria handiz behar bada, idatzi dutenak idatzi dutela eta abar, baina inorkestu esan herriari ia idazten erakutsi zaion ala ez. Beraz, ia idazten jakin duen herri horrek, eta bigarrena, ia denborarik izan duen, apaize bezala. Berezo, ejemplo hurbileko bat jarriko dizut, ez arrazoiak entzeko edo emateko bakarrik, adibide bat. Salvadorrek, 11 urtetan eskola uzten duen Salvadorrek, bere euskeraren irakurkera eta bere euskeraren espresioa zor dizkio, zor eleiz gizonen lanari. Eta zuk egiten dezun galdera horri beste erantzun bat emango diot beste moduz. Zu, denboraik izan ez duten edo baduten galdetuko didazu zuk. Gure herritan egon dien meikuek, diru egiteko izan dute denbora, zeinak egin du diru gehiena, eliz gizonek edo bestek. Beraz, ez egin ez dunaren gain ez dugu errurik bota nahi, baina ez da meriturik ere. Bueno, gordara joanez. Herri arruntari uste dut etzaiola eskolarik eman, nik ibili naiz bila, baina 17. mendera arte seguruenek Gipuzkoan 5 eskolatxo egongo zen, eta seguru ezetz herri arruntarentzat. Bigarren, peligrosoa da konzeptua herri arrunta, ez baitakigu noiz azten dan eta oso zaila da. Dena dela, herri arruntak omen zuen zarpidea, gure esaten den, junta famatuetan, Bizkaiko juntetan, Gipuzkoako juntetan, eta bar, horietan erdera exigitzen zen. Eta gainera, Irigoienek publikatuta dauzkadatuak, kastigatu, zigortu eta kanpora bota egiten ziren, nik uste dut, ez dakit, edozein Bizkaiko Gatikako herriko alkatetxoa herri arrunta zela, eta, bueno, zigortuta zeuden. Exigitzen zitzaien, juntak berak emandako legez, saber castellano y escribir. Ez zitzaien exigitzen euskeraz jakitea esate baterako. Se daba, por supuesto, ez dakit, baina ez zitzaien exigitzen. Gero, eskolak eman direnak eta egon direnak, eta oso kuriosoa da hori, Euskal Herrian eskola indartu da erdara irakasteko bide bezala. Eta hori herri arruntaren eskabidez, hori tragedia bata baino ala da. Eta Beasain, herri arrunta, 1730, kontratua, maisuari jartzen zaizkion exigentzien artean. Y que no les permita, maisuak, a los niños escolares hablar en vascuence, sino en castellano, poniéndoles el anillo y castigándoles como merecen. Egiaz, galdera egin beharko balitz, izango litzateke, zergatik Euskal Herriko herri arruntonek, euskaldunak, derrigor kulturarako erdera nahi zuen, eta erdera exigitzen zion, eta ez zuen nahi bere umeek eskolan euskera egitea, eta abar, eta abar. Galdera gorti joan beharko lukela uste dut. Herri arruntak denbora bat zuen, kultura ez zuen, eta lehenengo, euskeraren estimaziorik ez zuen, eta izateko arrazoirik ez zuen, zegoen gizartean. Claro, tragedia, eta uste dut beti hortan gabiltza, elizak bai, elizak ez, ongi egindu, gaizki egindu, asko egindu, ez, nik uste dut tragedia dela, zergatik herri honetako esaten den moduan klase buruzagiek, Nafarroako gortetik hasita, edo Bilboko burgesiaraino joan da, ez dute asumitu beren hizkuntza bezala euskara.
Uste dut problema egiazkoa hor legokeela. Ikusten dut Irigoyen hitz egin nahitan, beraz mesedez, bai. Zera, gainera, gauza honetan bereizi beharko genduke historikoki iparraldea eta hegoaldea. Kasu zeharo diferentea da. Jakina, hegoaldean, gure denporan badira 1000 persona baino gehiago Ameriketara joan direnak eta erderaz idazten ez dakitelako, 40 urtean ez dute karta bat ere idatzi etxera, eta gero 40 urtegarrenean agertu da ez dakinon. Bueno, hori orain ez da gertatzen, baina orain arte gertatu izan da. Baina iparraldean ordea mundu guztia jakin du idazten. Iparraldean jende alfabetatua egonda beti. Eta alfabetatua egonda arrazoi simple bategatik. Euskal literatura iparraldean sortu zelako. Eta hemen ez. Eta sortu zuen Nafarroako erreginak edo dena dela, arrazoi simple bategatik, Nafarroa Gaztelako erregearen mende erori zen, eta orduan hango politika baten eraginez sortu zen euskal literatura. Eta Nafarroako erregina etzen protestante egin kasualitatez, baizik eta politika eragin bategatik. Eta horregatik itzuli zen Biblia, el Testamentu berria euskarara. Eta Joanes zera Leizarragaren itzulpen horrek ikaragarrizko importantzia du Euskal Herri osoan, naiz eta iparraldekoa bakarrik den. Jakina, han protestantismo edo ez protestantismo horrek ideak ere mogitu zituen, eta jakina gero katolikoek idatzi baldin bazuten ere, katolikoek idatzi zuten protestanteak zeudelako, eta bada hor garai bat, 16. mendea eta 17. mendea, ja gero protestanteak Frantzian pikutara joan ziren, galerazi egin zen, baina garai horretan euskal literatura egin zen, eta hegoaldean ez. Eta orduan horrek importantzia ikaragarria du. Horregatik iparraldean literatura mugimendu bat zegoen ezkero, laikoak ere sortu ziren, ala nola, Oienart, eta Joanes Etxeberri, eta abar. Hemen laikorik ere ez dugu izan, eta mugimenturik ez baitzegoen, da hemengo zera bakarrik izan zen reazio modura doktrinak argitaratzea. Eta orduan 16. mendean doktrina bat argitaratzen da euskaraz eta erderaz, eta euskara utzean ere espaitzen. Eta hemen Durangoko zera Mañariko Otxoa de Kapanaga delakoa ere euskaraz eta erderaz da, 17. mendean. Beraz, doktrinak egiten ziren. Euskarara itzule, baina erderaz ere bai, kontuz. Eta orduan, hemengo mugimentua esposaz ere geroagokoa da, gero badator Larramendi, eta bueno, laikoak idaztearen kontu hori gauza oso gure egunetakoa da. Nik esango nuke. Eta orduan, iparraldekoa eta hegoaldekoa egoera diferentean ikusi beharko litzateke. Eta mugimentua baldin badau, laikoak ere badaude. Gutxiago beti, zeren eta ez bakarrik Euskal Herrian. 16. mendean, Europan literaturarik gehiena erlijiozkoa zen, kontuz. Bai, baziren bestelakoak ere, baina apesen eskuetan egonda literaturarik gehiena, eta Kurbijek esan duen bezala, Bibliak Europako hizkuntzetan ikaragarrizko influentzia du, eta horrek importantzia handia zuen. Literatura grekoak ere izan du influentzia, baina hori estudiatu egin behar zen unibertsitatean eta abar. Baina Bibliaren itzulpena askozaz ere herri influentzia handiagokoa zen, Greziako literatura bera baino. Nire ustez. Bai? Cristina? Uste dut denbora bukatzera doala eta hasieratik gehiago daukada negarri bat bete nahi nuke. Eta uste nuen Eliz gizon eta zitzegin gozala eta euskal literaturataz, baina nolabait Eleiza sartu denez orokorki instituzio moduan ere eskubidea dudala aipatzeko Eliz emakumeak. Eta badakitongi Eliz emakumeak inguru honetan behintzat eta antxinera ez naiz joango, nik ezagutzen dudan aroari begiratuta, euskarari kalte handia egin diola. Nolabait, jakin nahi nukena da, ezagutzen ez dudan einean behintzat, ia zuek Eleiz emakumeari buruz eta euskal literatura edo euskal munduari buruz zerbait positiborik kontatzen didazuen. Bat hori da nire gogo bat,
Eta bigarren galdera bat egin nahi nuke. Adibidez, eta nire eritzia da eta behar bada okerra, uste dut Elizak beti zerbaiten helburuz egin duela euskararen alde, lana, hitz ere bai, beti pragmatismoz, eta pentsatzen nago edo, hau da nire eritzia, ezote dabilen betik, oraingo gure kaminerua bezala, tapa batxez, herriak tiraka nola ematen duen atzetik lana egiten eskapatu ez diezaion. Hori da, nik dudan eritzia eta nahi nuke komentatu dezuten hori. Eta egia da, batez ere Euskal Herrian, elizmakumeak deabroen larruz jantzita daude. Ara, ez dakit, ez dute zer ezekin Euskal Herrian alde, eta adibidez soltxolikin zagutzen bizina izan herriuntan ere, beti saiatu dira Euskararez egiten, Frankoen epokan, eta orain ere Euskaran nola baita eta bere nahien kontra sartzen dute. Eien hizkuntzan dago ez dakit Sagradoko Azone, makulada, ez den bai makulada, bainan makulaz betea daude. Eta beraz ikusten duzu, beraz ongi da izan da elizkizonan mintzatzea, zertenen eliz emakumeak, ez dago, kasualitate ez dago euskal emakumen baten izena elizkizonetan. Bertzerritan beti izan dira mistiko bat, euskaran ez dugu emakume mistiko bat, beti izan dira, ontaz beti orain arte, horrexegetik mozak, arraio Euskal Herrian, Euskal Herrian mozak, ez dakit noren zerbitzuan, zegozen jainkoaren adeboren zerbitzuan, Nik esango dizut, Rubiz jauna, bai ez emakumea begin dutela beren lana, Euskal Herrian, Euskal Literaturan. Nik ez dakizen bat diran, baina nik 7 aletan edo tomotan, 5 edo 6 idatzi edo euskate bestea falta zait. Da hor agertzen dira, ez dakizen bat, baina niko emakume eta idazle ez txarrak be. Hasia Mogel, Vicenta Mogel egandik hasi eta honetara. Da badago urtasun, obrelkari honak, Gipuzkoan bebai eta honetara, Autene, Debakoa eta abar. Izango dira, 20 bat, ni kontatu nitun behin, 60 deino, emakumeak. Euskal Literaturan sartu diranak eta zerbait egin dutenak. Eta hor gerraurretik, baziran, bai Bizkaian, Euskadi, Gipuzkoan argia, eta gero deia bekatzen zituen artikuluak euskeraz. Eta herrietako horrek herrietatik idazten zutenak, gehienak emakumea zira, emakumeak. Hoizegatik, emakumeak maite izan du Euskal Herria eta bere hizkuntza euskera, dorietxe gaitik ezilik, ez errezan euren kontra. Eleiz emakumeak, orduen gaizki ulertu dut. Eleiz emakumeak nire eritziz ez dute zaun gauzondirik egin. Geur ez daude, eleiz emakumeak be, horrela lan horretan ari diranak. Baina aurreko gizaldietan ez lotan egon dira, eta menpekotasuna ondo zaintzen. Goitik etorrena azaintzen zuten. Beste galdera bat egon da ez da? Gutxi gara bera. Beste galdera bat egin duzu ez da? Eleizak esotu duen euskara erabili herriaren bultzakadazu herriaren eskariz. Hori da? Bai. Herriaren eskarizunen atzetik. Arima salbatzek egun du. Nahi badazute zerbait esan? Zein den Elizaz? Zu, euskera egin duena, instituzioana esan da. Bai, hori esana dago. Eso, lehen esan dut detxeparena, baina kardabera zenare berdin aita dezaket. Kardaberazak euskera egiten du, euskera hori salbatu behar dalako. Eta bedezu ze argumentua jartzen duen, jainkoak euskera salbatzean nahi du. Bai, ala eta guziz ere badakit euskera instrumentu bezala erabili duela neurri handi batetan, konforme. Baina, osobik eta egiten dituzten bersoak ez dut uste hortarako bakarrik dirani, baizik beren artea espresatzeko modu bat ere badira, beste elizgizonen obra asko bezala. Poesia eta bersoa egin duten horiek fundamentalki
ez dute egin zerbaiten bila, Elizaren zerbitzu baten bila, egin dute beren sentimentuak espresatzeko. Besterik ez bada? Nik Ludwigeri egun nioke galderetxo bat. Eliza eta danak utzita hori. Bueno, paganoa, egon zen garai batean, hobe Euskal Herria pagano balitz eta ez balitz kristautu eta abar. Bueno, nik ez dut ahaztu garaiura, interesantea dela gainera iruditzen zaide Zeu eta Mirande eta horren atzean zegoen filosofia modu bat, batez ere Alemaniatik etorria Nietzsche eta Schopenhauer eta abar. Bueno, eta egia da, gure tradizioen aldetik edo begiratzen baldin bada kulturalki orain mintzet eta pentsatzen baldin bada kultura batetan interesgarria diferentziazioak direla, interesantea litzateke alderdi hori desarrollatuta eta egotea. Bueno, orduan galdera en konkreto, zer litzateke paganoa izatea, gaur euskal kulturaren barruan, pentsatzen dut hori ez dela, Euskal Herriko jainko zaharretan sinistea. Sinismen bat hiltzen denean hilda, kito. Sinismenak ez dira pizten jainko zaharretan. Eta berdin ez da izango Kronos eta Zeus eta ez dakit zertan sinistea. Berdin. Orduan ez da izango figura batzuen, ze hori izango litzateke gehienez ere, ez dakit nostalgia estetiko bat, edo horrelako zerbait. Eta hori baino asko sakonagoa izan beharko duz ezer izatekotan. Eta orduan galdera, zer litzateke euskal kulturan gaur pagano izatea? Posibilitate bezala. Nik sozioliki aipatu dut pagano izatea, hori Elizaren faktu historiko bat, Eliza orain dago, Euskal Herria onda dago, eta personalki ni baitan hori ere faktu bat izan zen. Ni eskola laiko batera joan nintzen, eta ez nuen erleginu ikasi, bai nuen ikasi grego eta bertze, eta orduan nire baitan sartu ziren mitoak, grego mitoak, bertze personengan sartzen dira Bibliaren baitako edo Bibliaren bidez Elizaren mitoak. Beraz, nitzat pagano izatea gauza normala bilakatu zen, eta nik hobek ezagutzen nuen Iliada eta Homero, Biblia baino. Geroz Biblia irakurri dut, beraz, horrexagetik eran entzun, ni ez naizela neopagano, Mirande bezala, baizik eta beteropagano, beraz, pagano zaharra zen ditzat, ikusi nuen, horrexagetik ez naiz Eliza eta Eliz gizonen etxai, ez da problema. Kasualitatez, ni bezala ere beste personak ere olako edukazio pagano bat arlezak eda pentsatzen dut. Nik batzuetan bertzentzat oso Elizaren bidez gaztetan danik sartu dian problemak dagoza, nitzak ez direnak, eta behar bada nik eduktetzazket bertzentzat ez dien problemak. Eta zuk apatu Mirande bezalako zen, Mirande pagano nahi zuen nahiaren ganeaz. Nitzat naturalke etorritako gauzak bat da. Beraz, orain zer izan liteken pagano izateko gauzara, eta nik uste dut, eta ni ez nago akortu orain gertatzen dena, orain desakralizatzen da gauza guztiak. Pagano batentzat gauzak sakralizatuta daude. Beraz, orain barrietan badago deskristalizazioan edo deskristautze bat, eta haren ordez ez da ezer sartzen. Untaz ni ez dago akortu, ni sozialik badakit gure aurrean dagozen gauzak berez ikuspunto filosofikoki ez direla, baina desakralizatzea galtzen da parte munduaren konzepzioa bat, parte bat, haren ordez ezer ez da ipinten. Neuk badut mitologia behar bada, baina badut ere grego hizkuntzaz, grego eta filosofian ikasi nuen oso gaztetan ikasi bat zuen, behar nik betetzen dute nire baitan, eta nik pentsatu behar bertze personek ere unelako Europan renesantzia, renazimento, gertatu zen bezala unelako konzeptu ez beren ikasteko eta pentsatzeko modu betetzen badute, orduan behar bada ez dute erlegino, oin bertze erlegino beharren, eta hori Europanek gertatu zen momentu batetan. Hori gauza naturala da. Ez, baina, person bati orain oso kristino dela haren referentzien sistema kristino kentzea, untaz ni ez dago akord. Beraz, nahiago dut kristino batekin mintzatzean, deskristianizatu den kristino batekin baino. Baina, pentsatzen batut ere, behar bada, hastekotz, aurretanik, bertzelako edukazioa edukiteaz,
Kristino ez da, bertzen modua pentsatzen, eta orain behar bada, orain gertatzen den, epoka honetan gertatzen den eraultza berrien, behar bada, etorri behar lizetekin gauza bat da uste dute, orain munduaren konzepzionek guztiak aldatzen dira, batez ere orain informatika dago, eta behar bada, beharrezkoa lizateke, oraingo personentzat, kristautzen orde, egiazko kultur referentzien sistema emaitea. Eta kristautza beti betetzen du, eta ongi betetzen du, eta religio guztiak betetzen dute, gizon normalentzat bizia beharrezkoa duten referentzia sistema. Hala ere, sistema hori ez dago bakarra. Eta nik uste dut, etorkizunari begiraz, bertze referentzia sistema beharrezkoa izateke, eta neutzat, behar da, paganoa da, zer eta neuk sistema hori gaztetan danik hartua baitut. Bueno, ez dakit nahi dudan, asmatuko dudan esaten, baina probatzea noa behintzat. Lehen ere galdera bat, horko maiko Jose Mari jaunari galdera bat egin aurtengo euskara egunean, Euskadi irratien jardun eta hain zuzen zen, iazko ikasturtean nire semea kristau ikasbidea joan zen. Eta azken aldian, aseran euskaraz polik izan bialdi baziotean ere, pare bat fitxa behintzat erdera utxutxean eman zizkioten. Hori bat. Ez da iritzi emango duzen hortaz, praietxetan, noski. Gero, aurten eman diote beste fitxa batzuek, morroska bat, ez da uste dute Gipuzkoako, Gipuzkoako Eliz Barrutiko fitxa uste ez da fijatu ondo, baina, nire erruz. Baina, haiek ere, ez dakit, nik uste behintzate, ikastolan behintzate euskera batu o baturantz hortan irakasten diete, eta ikastolan bezala beste hainbat ikastetxetan bai, gehi egiten ez noski, baina. Eta ikusten dut, hor alako ni oso euskera arruntekoa naiz hori bai, esan dezaket, baina ikusten dut hor alako nazte dezente bat dagoela euskera batu gipuzkera horrekin. Aurtengo 3. mailako fitxa liburu horretan. Hori, 2. 3. ez dakit, beste Santiri esan egin nioke, Santi jaunari, esan du bere komentuan, otoitzak erdera euskera utxean egiten diela. Posten naiz eta uste askotako izan bedi. Baina, ez dakit izena, Ipar Euskadiko Irazeder jauna ezautzearen joan nintzen iazko udan. Eta hain zuzen, han ez da hori gertatu. Hango otoitzak guztiak frantsesez izan ziren. Ez dakit, salbuespen izango da, zornotzan behar bada euskera zeingo duzue, baina... Baina esan nahi dut, behar bada zornotza izan dekela salbuespen bat bakarrik. Euskaldunak era dandanok. Arantzazu eta olakoak, salbuespena izango dira, baina konbentu askotan erdera zeingo dela nik uste dut, gaur ere. Eta gero beste bat, ez dakit hori nori zuzendu, baina setien jaunari zuzendu nahi nioke ez dago hemen, baina, behar bada Jose Mari erantzungo dit. Aurtengo Garizumako pastorala, Loiolako Elizeko herri irratian, erdera utxez eman zituen, ez da, 4-5 saiotan, erdera utxez eman zuen Garizumako pastorala. Ez dakit, zer galdetu horretaz, ez dakit. Euskal Eliza dan hori, ez dakit, nola jokatu behar lukeen, ez dakit, hori dira galderak, ez dakit. Nazte borrazte samarra da baina. Gaizki dagona, gaizki dago. Eta zure semeak euskeraz ikasten nahi delako eta ikastola bateko edo hola moduzko eskola bateko dalako, euskeraz behar ditu horiek. Ez pasa izkion baten gaizki dago. Horaz dago dudari. Itzaldiena hori pentsatzen dut irratiak eskatu zizkion bezala egingo zuela. Baina orain esango dizut nik nire aldetik gauza bat. Euskal Herriko Eliza ofiziala behin ez da euskalduna izan, eta orain ere ez da. Eta burla bata, euskeraren erabilkera gure Uria Hondietako elizetan. Ni sufritzen egoten naiz aldiero, askotan tokatzen zait, entiarrako mezaketa tokatzen zaizkit, eta sufritzen egoten naiz aldiero. Bilinguismo izeneko hortan egiten dute, eta bilinguismo hortan hizkuntza nagusia, hau da,
apaizak esan behar dituen alrebeskeri edo zuzenkerien berez importantenak diran gauzen hizkuntza erdera da, eta ez euskera. Euskera da eguneroko mezaren zati hoientzat. Beraz, hori jakin nahi baldin bada, hori da nire iritzia. Denbora aurrera joan zaigu, eta honetan amaitu beharra dago gure gaurko jardunaldi hau. Beraz, jaun Andrea, gau da mai honek eskaini diguna eta gauz bakarra galditzen da, oraindik ere, liburuak eta diskoak erostea. Beste gabe, gabon guztiari. Bueno, dena dela, aurtengo azoka, oraintxe lastara amaituko dugu, beratze inguruan, baina esan behar dizuegu, maiatzaren azkenetan, gorpuzti bueltan, euskera utxutxezko azoka eratuko dugula. Orain arteko azokak euskera edo euskal gaiezkoak izan badira ere, euskera utxutxezkoa izango dugu maiatzaren azken egunetan. Eta besterik ez, eskerrik asko, egon zaretelago.